Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara? Ikusten duzue gaur EITB-ko atarian gaude, haizea fin dabil hotz egiten du hemen, eurikantxa batzuk ere bai, aterki hartuta etorri gara, izan ere gaurko panoramak, hemen ikusten den panorama honek merezi du kanpotik saio egitea. Arratsaldeon guztioi eta ikusten duzue argi pixka bat ere jarri digutela gu hobeto ikusteko, begira, bai, elurra zehazki Euskal Herriko kostalderaino ez da iritsi momentuz, baina, begira, horko mendietan eta paraje guztietan Euskal Herriko hainbat leku zuri-zuri eginda daude eta errepikatu egingo dugu kontuz ibiltzeko. Hor ikusten dira Aiako harriak eta Bihanditz mendia gaina kaskoak zurituta, onaino ez da iritsi, baina Euskal Herri osoan barrena izango dira gaur gure erreportariak, txuritu duen une hoietan bertan, Frozen, Izaskun Moiano eta Joseba Olaf Garai. Olaf deituko dugu oso ongi. Euskal Herrian aurtengo lehendabiziko elurtearen berri emango digute, luze eta zabal errepideak momentuz txukun daudela dirudi, baina berriz esango dugu kontuz ibiltzeko euriarekin, haizearekin, elurrarekin eta kaskabarrarekin. Beraz, kontuz guztio, kontuz ibili, baina gaurko gure gonbidatuak badauka zerbait berezia guri kontatzeko. Badakizun non ez duen elurrik egin sekula, Maialen? Inoiz ez. Inoiz egin ez duen leku bat? Non? Kuba. Benetan? Bai, han ez du oraindik elurrik. Bueno, oraindik, aurreran zean erek jakin egin behar, ikusi egin behar zer egingo duen. Bueno, kontua da, Kuban inspiratutako abestiak Euskal Herrian nola azten ari diren erakustera dator. Gaurko gure laguna itsasoa da bide bakarra, azken lan berriaren izena. Biba, Inez Osinaga! Biba, artista handia dator gaur gure gana, eta beste artista bat, Andoni Egaña, bertsografia egitera dator beste bertsolari bati buruz hitz egitera, eta bi pista eman zizkigun, atletik zalea dela eta pilotan ongi moldatzen dela. Atletik eta pilota eta atletik zeote da, ezta? Ikusiko dugu. Horari gara buruari bueltaka, berehala jakingo dugu, eta berehala jakingo dugu Inez Osinagaren bizitzako geltokiak zein diren Jon Artanok ekarriko dizkigu argazki forman. Eta gaur bi aldiz egingo dugu bat Aritz Ganboarekin, lehendabiziko orduan elurretara joango gara Arruazura berekin zuzenean, eta ondoren, egunero bezala pentsatzen dugu Aritz bideo bat ekarriko diguzula, ezta? Gaur, ardien elikadurarengan mineralek daukaten garrantzia hitz egingo dugu. Eta hauen eskasia dagonean, mineral hoiek nola ardien eskura jarri eta horrek ze eragina duen gure ekoizpenean. Eskerrik asko, Aritz, mineralak uriari ongi etorriko zezkigu otzoni aurre egiteko, eta bertsoak ere berotuko gaitu pixka bat, ez? Hasiko naiz? Bai, hasi zu, Maialen. Panpina egiteko badago elurra, zure betaurrekota gainera ezkurra. Belarritan ostoak ta zure sudurra, Umei ezaldie emango beldurra. Panpina egiteko elurrik ez dago. mozorrotzeko ere ni oso prest nago. Joan beharko dugu barru alderago. Edo urtuko da egin baino lehenago. Urtu gaitezen hotzetan gaur elkarrekin, zortziak arte, bibagu eta bibazue! Ufa! Eskerrak sartu gara. Ez da giro hor kanpoan, Luis. Tori. Zuai ondo hemen barruan, epel, bai, ez da? Tori, eskerrik asko, Luis. Venga, ufa! Bueno, haizu, elurra nahi genuen, ez da? Bai, nahi genuen. Etorri da elurra, gainera gaur, elurrarekin lotutako saioa egingo dugu, abaurre gainean izango gara, Arruazunera izango gara, Gipuzkoan, Araban, eta Onintze Salazar, gure lankidearekin, Euskal Metekoarekin ere hitz egingo dugu. Alegia, negua iritsi da, eta joan gaitezen zuzenean Gasteiza Arabako hiriburura badakigulako elurra bota duela. Bertan, Joseba Olaf Garai duan. Joseba, arratsaldeon zer modu zaude? Arratsaldeon deizuela, Siberia Gasteiztik, badakizue Arabako hiriburuari maiz aski holaxe deitzen zaiola, Siberia Gasteiz gaur bai
gaur irabazi du ongi izen hori, egiten duen hotzarekin sekulakoa. Eta gainera irudi xuri honekin gaur bai dela egiazki, Siberia Gasteiz. Eta, Joseba, Andramari Zuriaren plazan zaude, ez da? Okerrezpa gaude? Zuritu aldu, inguru hori? Andremari Zuriaren plaza, inoiz baino zuriaga dago gaur, ikusiko duzu ezin den irudia, eta bire, erakutsiko dizuet, oantxe bertan justuki estuari, baino dela, 10 minutu arte botari du, eta begira, orduko harto batian, nola gelditu den, maila hau, hemen kanpoan dagoena, hemen 2-3 zentimetro bota ditu, eta horrelaxe dago plaza bera ere, ikusten duzu hor, Andremari Zuriaren irudia hori ere, xuri xamar, ikusitugu istripu bat edo bertze, bat erori ere egintzaigu hemen, ez da broma, ze badakizu elurra telebizitek ikusteko aski polita dela, baina errepideari biltzeko eta bar, gauza korapilatxua da elurra. Zu bai panpina iteko moduan, Joseba, Olaf Garai? Bai, izasko moian dugu gure saioko Frozen, eta nik onartzen dut gustora. Ez dugu hemen elur panpinik, baina behar da gero joanen gara parkeren batean, eginen dizugu elur panpina. Bueno, erran dugu bi aurpegi dituela elurrak, bat ederra divertigarria bertze bat ez ainona gaur bioazo saioan denetarik erakutsiko dizugu gaur Euskal Herrian hause delako zalbistea, ez da, xuri-xuri ernatu baitira Euskal Herriko eskina unitz, bino bertze unitz, dibertsiorako eta jolaserako gai izan dire. Gu Bergaran izan gara, eta han, arazo larririk gabe eta bertzelako disgustorik gabe, jolasean eta dibertsioan harrapatu dugu, bat baino gehiago. Txuri ernatu da gaur Bergara goizan goizetik eta dibertsioa hemengo gazteen artean gaur ongi pasatzeko aitzakia da elurra eta zorionez Bergaran Lander udaltzaingoen burua ez da istripurik eta ez beharrik gertatu. Ez, lasaitasuna, udal baliabide guztia bideratu dira gatza botatzera eta errepideak garbitzera arazoak ekiditzeko. Aldik eta azkarren ekiditu dira arazoak, ez ere aldapetan eta inzidentzia oso gutxi egon da. Eta uste dut oin lasaitasuna dagoela, oin ez dago lurrik, baina gatza botatzen ari dira, goiz osoan arituko dira, eta espero dugu lasaitasuna bermatuta egotea. Dibertsioak segitzen dut, erakutsiko dugu irudia zenez, guri dizkigute lurra bola botatzen, egia da aspaldi etzuela Bergaran lurrek egin, urlen urtean etzuelako zegin, eta gaur behintzat dibertsiorako zorionez izan da eguna, ez da? Bai, Bergarako udalako urtero legez aprobatzen da elurte plana, eta horren baitan udal baliabideak eta bideratu egiten dira alerta laranja dagoenean, kasu honetan atzo gauetik egun oso egongo da alerta laranja, eta gero horren arabera egokituko dira baliabideak, alerta laranja jarraitzen duen arabera, eta gero beharren arabera baita. Lander, Bergarako udaleko udaltzain burua, esker mila, guretzat arte bat hartzeagatik, segizunean, gatza botatzen, abertzarako lanetan, eta izan dadila dibertsiorako eguna gaur, eta ez dadila istriburik eta ez beharrik gertatu. Hori da, eskerrik asko zuei. Hortxe Bergarako udalekoen iritzia, zorionez, elurrak bi alderdi ditu, bat istripuena ez beharrena, bertzea dibertsiorena, Bergaran bederen, momentuz, dibertsioa nagusi. Aupa, Bergarako irudiak, Arabako irudiak ere bai, zuri-zuri bazterrak, eta Etzegaraten ere bai, Izasko Moiano, arratsaldeon! Arratsaldeon, Maialen Xabierta ikusentzule guztiok, Gasteizen elurrik ez entzun dudanagatik, baina Etzegaraden bai, bota eta bota ari da honetan ezakit ikusten duzuen irudia, zuri dagoelako guztia, mantu zuri batekin esnatu dira hemen ere bai, eta, guratzean momentuz ikusten duzuen bezala, errepideak garbi, elurrak entzeko makinak pasatu eta pasatu ari direlako. Ez dakit hortik ondo ikusten hau zuen, ze abrigatuta nago, goitik eta bera barrutik eta kanpora ikusten hau zuen hortik. Izaskun ikusten dugu, zaitugu aspaldiko partez Frozenen gisa gainera eta faltan botatzen zitugun. Zemat kapa dituzu, Izaskun? Begira, ez ditut kontatu, baina banekien desiatzen zenutela Frozen bere egoera horretan ikusteko. Begira, horbilduko gara eta ikusiko duzu zenolako mantua dagoen, lehenengo urtean nintzen ausartu sartzen, baina ikusten duzuen bezala badago elurra, eta Frozen bezain
elurtuta egoteko arratsale osoan zehar, bai, badago, elurra zenbat kapa, kamiseta interiorra, beste kamiseta bat, maien azpitik, maia termikoen azpitik, ditut beste media batzuk ere bai. Bi kaltzetin oin bakoitzean, eta ikusti duzun bezala, elurtzeko edo Gore-Tex bota horiek. Beraz, eta eskularroak, Josebak ez dakit gutzu dituen eskularroan, baina ni eskertzen ari naizun honetan, Egia da bai, Josebak faltan botako ditu eta zu ondo prestatuta atera zara kalera. Izaskun, non ibili zara, non egon zara? Bakotxea hartu eta esan didate Beizamara joan behar zara, han izugarrizko irudia ikusiko dugulako. Eta horrela izan da, zorionez, elur makina baten atzetik joan gara, ze benetan arriskutsua izan da, bertara iristea. Ez dugu ezagutu, Beizama, elurtuta egon delako guztia, baina bertan bi errekiderekin, bertako bi bizelagunekin izan gara, eta hau da, kontatu digutena. Goizeko 10 inguru dira eta Euskal Herriko puntu askotan elurra ikusten dugun bezala, Beizaman ere bai. Hau da erakusten dizuegun argazkia, herria zuri-zuri, eta horrela esnatu dira Beizamako herritarrak, eta une honetan kalean, ni neu, gure kamera Jesus, eta bi gonbidatu ekarri ditugu une honetan, elurretara hemen daudelako Aitor eta Pedro Mari, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo, San Marko. Helik eta behin, eskerrak Pedro Mari herriko alkateari bere elur makinaren atzetik etorri garelako eta honaino heldu gara. Dudipe bezala oso elurra ondia da eta ez da etortzik kotxen. Hau da, ikusgarria da, ikusten ari garena, sentitzen ari garena, ez dakit nola esnatu zareten, zer pentsatu duzue, goizean? Nola nahi, tokatzen zaigula eta herritarrak Bestaldea pentsateko eta bai. Ze hortutan hasi da hemen elurra? Ez dakit, atzo iluntzen, baina gu garbitzen hasi gara goizuko bostetan. Eta oraindik aurre ikusten duzu arratsaldean ere garbitzen ibiliko zaretela? Bai, buko arte ezin dugu hau. Herri txikia da, baina herritar guztiak imaginatzen dute etxean sartuta daudela? Bai, lanare goizin etango zuen norbaitek, baina egualdi honekin barruaneteko. Noiztik ez duzu elurra ikusten hemen Beizaman, edo ohikoa da hemen hotz handia dagoenean elurra ikustea? Hemen elurra urtero iteo. Aurten aurreneko aldia, baina berriz iruditzezate ingola. Bai. Oraindik elur asko ikusi behar dugu? Netzat bai, etzi. Aurrengo hilontan ingola bi aldiz o hiru aldiz hendik. Berazuek nahiko prestatuta zaudete, elur makinak eta badituzu herrian? Bai, harriko makinak bere traktoriekin dugu pelok eta... Eta alkatea bera igo behar bada, alkatea bera igotzen da, elur makinara? Beste erremaio izan. Zein izan dira gaur izan dituzuen lanak? Imaginatzen dut herri guztia palak hartuta hemen ibilidera, jota fuego? Bai, hori, eta gero zuaitzen bat eroite bat zagoen, erpide baten, eta ere moztu, eta traktoria pasatzeko libratu, eta... Beste kalderik izan duzu herrian edo momentuz? Autobusa ez da etortze gizin, hor kamino garbido, baina berriz ez zuitu iteo eta berriz ez dala etorriko esateko. Bikote eskerrik asko gurekin izatearen jarraitu lanean, eta beste barik hemendik agurtuko zaituztegu. Goizeko 10 eta 10 diren une honetan elurra asko ari du, eta ikusiko dugu ea egunak zer ematen duen elurrari dagokionez. Mila esker Izaskun eta mila esker Beizamako herritarrea, aizu ederra Beizama. Bai, oso polita irudi benetan ederrak. Ederra, bai, berehala itzuliko gara kalera, baina jakin dezagun zer datorkigun aurretik. Onintze Salazar, Euskalmet, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Onintze atzo hitz egin genuen zurekin eta esan zenigun gaurko eguna korapilatxua edo izango zela, espero bezalako ari da gertatzen? Bai, egia esan lur mailarekin beti gertatzen den bezala, batez besteko bat markatzeko edo aurreikusteko gai gara, eta beti batez bestekoa denez beherago ere egiten du eta zuritzen du, eta hori da izan duguna. Toki batzuetan beherago zuritu du, baina beste toki batzuetan espero baino apur bat gutxiago ere egin du. Zer gertatzen da, oraindik eguna ez dela bukatu, goizean bai,
nolabait lasaiuneak izan direla nagusi, eta atsedenaldia edo hartu du, baina gero eguerditik aurrera berriz ere hasi da euria botatzen, hasi da elurra botatzen, eta berriz ere, hori da espero duguna datozen orduetarako, egoera ez dela erabat baretuko, eta oraindik toki askotan zurituko duela. Aipatu behar dugu, Euskalmetek elur maila aipatzen duenean, zuritzen duen maila aipatzen duela, eta badakigu beti ere beherago ere elurra egiten duela, ikusi ditugu, Bilbon ere elurra egin duela, baina hori litzateke guretzat nolabait elur maila izango. Beraz, orokorrean esango dugu, iragarpenak betetzen ari direla, eta egin behar izan duguna da alerta laranja luzatu. Bihar goizeko 9:00 arte, izan ere, gau partean naiz eta zertxo bait igo daiteken elur maila, orokorrean 500 metrora kokatuta egongo da, eta oraindik ere botako du. Beraz, bihar goizeko 9:00 arte alerta laranja, eta gogoratu behar dugu, ekaitza ere sartzen ari dela, trumoi ekaitza, eta beraz momentu batzuetan, goizaldean gertatu bezala, txingorra kaskabarra ere botatzen duela, bereziki kostaldetik gertu. Horrek esan nahi du, honintze, gaur goizean esnatu garenean zuri etzeuden leku batzuk bihar goizean pertsienak ireki eta zurituta egongo direla? Gertatu daiteke. 400 metrotik edo 500 metrotik bera daudenak printzipioz ez. Izan ere, aipatu bezala, elur maila gaur hauean, hortze 500 metrora kokatuta egongo delako, eta gero goizean zehar, elur maila gora egingo du, eguerdirako 600-800 metrora kokatuko da, eta gero arratzaldean zehar asko igoko da, izan ere aire masa hotza nahiko azkar aldenduko da, beraz trumoi ekaitzak alde batera utziko ditugu bihar, elur mailak gora egingo du desiente, baina oraindik ere hasieran elurra eta gero euria egiten jarraituko duenez, adi ibili beharko gara, goizeko lehen orduetan elurrarekin bereziki, gaur goizean gertatu bezala, eta gero arratzaldetik aurrera, arratzalde iluntzetik aurrera, gure erreka eta ibaiei begira izan beharko gara, izan ere, ematen du toki batzuetan behintzat aldi berean eman daitekela, elurra urtzen hasten dela euria egiten duen bitartean, eta beraz ur guzti hori gure erreka eta ibaietara joango litzatekela, eta beraz bihar arratzalde gau partean hori izango da bereziki gure erreta. Eta honintze, orduan noiz hasiko da kontua baretzen, elurra dela, hotza dela, ibaiak direla? Hotza dela oraindik ere esan behar dugu, ostiraletik aurrera eta asteburua barne hartuta eta ematen du datorren asteko hasiera ere bai, hotza izango da. Egia esan, giroa hotz mantenduko da, antizikloi bat ematen du gurean sartuko dela, eta oraindik ere nola asko oztudan gure gainean daukagun airea, oraindik ere giro hotzarekin jarraituko dugula, baina prezipitazio aldetik desente hobetuko du ostiralerako, berri onak Donostirako. Ez du guztiz atertuko, ziurreniko goizean euri pikin bat egin dezake, baina orokorrean gutxi, arratzalderako atertuko luke, eta beraz elurra, euria eta ostiraletik aurrera balde batera utziko dugu, baina gogoratu, hotza egingo duela, eta beraz goietan elurra bota baldin badu, eta mendira baldin bagoaz asteburuan kontuan izan behar dugu, izotza ere topatu dezakegula. Honintze, ze mezu zabaldu nahi diezu gure ikusentzulei? Gaur tentuz ibili beharko garela oraindik ere elurrarekin, bereziki errepidetan izaten da arazoa, eta beraz beharra ez badugu, ez dezagun kotxe hartu eta errepidera atera. Naiz eta momentu batzuetan ikusi ondo dagoela egoera, zaparra sartzen dira tarteka, eta beraz momentu batzuetan argi uneak ere izan ditzakegu, baina gerora elurra bota eta zuritu dezake, beraz soilik beharra baldin badugu, aterako, edo behintzat hori da holko, ateratzea errepidera, beharra baldin badugu, bestela, hobe kotxea behintzat ez ateratzea hori behintzat gaurkoari dagokionez. Horixe gomendioa apuntatuta geratzen da, Orintze Salazar, Euskalmet, eskerrik asko benetan, zure informazioagatik. Eta Gasteizen utzi dugu, Joseba Olagarai edo Olafgarai, ez dakit nola deitu beharko digun, aurrerantzean. Ea, Joseba, lehen zurituta zegoen, orain ere jarraituko du noski, ez da? Elurra ari du. Ara, begira, eta terraza batean esirita dago gainera. Orain txezaude, txokolatea txurroekin hartzeko moduan, Joseba. Ari du. Horixe bakarri dugu falta hemen, txokolate goxo eta bero bat, guk erakusten aldizugun irudia hause da, Erreportareko horiten dugu, telebistako irudia erakutsi gaur Gasteizko Andre Mari Zuriaren plaza zuri-zuri dago, eta azter da, ume hau, segi, harrapatu, nondik atera da ume hau, hau, etzegon prestatuta, nondik atera da, ala,
Hau ezkeun espero, Gainera. Bueno, vale. Aski. Hori da, Bueno, hori da humedadea, hori, Joseba. Hala, emaneaz arpegi. Hala beste bat ere. Venga, hala. Bueno, gauza unitz da, elurra, dibertsioare bai. Eta, bueno, Gasteizko Andre Marizurien plazan, jolasean ikusi dugu jende franko gaur. Hemen adin guztietako gari da jolasean. Eta hemen dugu gurekin, gonbidatu dugu gure gana Josu. Arabarra da, Gasteiztarra. Josu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gasteiztarrontzat ez zaina arrarua elurra ikustea zuen irian. Ez, batez ere, negu partean, gu betidanik, ni txikitatik ezagutu dut elurra, orain baina askoz gehiago, ezagutu dut kriston elurkada botatzen zuela eta ohituta gaude nola, gainera oso beharrezkoa ikusten dugu, bai. Dibertsioa da zuentzat, edo badu apurotik ere? Bueno, bi aldetatik ikusten dugu ere, bai, ez? Trafiko aldetik kotxez mugitu behar baduzu, pues, beti ez da oso erosoa, ez mugitzea kotxearekin. Baina beste aldetik, bai, seguro, asteburuan jende pilo bat joango dela, Paku aldera edo lako mendi batera eta jolastera, dudarik gabe. Horrik ustut, aurra barkatu Josu, guainik segitzen duela jolasian, gaur pixkat hasidan nerekin eta ikusten dut. Ustu guainik gogoa, segituko dugu jolasian? Torre, manen dizut bat ederra, Bai ba. Manen dizut. Hala. Bueno, venga, goazen dibertxotik pixka bat. Pixka serio jartzera, ze badakizue errepidetan ibiltzea eta kanpora ibiltzea ez dela beti erraxa. Josu Erkorekak Eusko Jaurlaritzako bozera mailak ere adierazi du alerta laranja bihar goizeko 9 kartel uzatuko dutela, hortaz errepidean ibiltzen zaretenok adi eta tentu zibili. Gu jakina izan dugu nola garbitzen diren errepide bazterrak eta egon gara Bergarako San Prudentzio auzoan dagoen gatz biltegi batean eta han erakutsi digute ze lan egiten duten, elurrak kentzen ibiltzen denen makina horiek begiratu, normalen agertzen ez den biltegi horietan ze lan egiten duten. Gatza, zenbat kilo gatz bota ote den Euskal Errepide sarean atzotik aurrera bitartean. Gatza biltzen den leku horietako bat ere etorri gara, eta hemen nola egiten duten lan irakutsiko digute. Jon, zer moduz? Egunon, ongi. Bai, zertan ari zara? Oan momentu eta gatza kargatzen, oan zuhitzelei eta netzate gatza kargatu horre do. Nora eraman guztue gatza? Nik apazarrera nijoa eta zuhitzelei ez da hemen herritan garbitzen. Zenbat kilo gatz mugitu alizan duzu egunotan? Atzotik aurrera? Atzotik aurrera, kilo izango ja 500 tonela da, izango ja. 500 tonela da? Bai, igurutan. Zer joan da gaur goiza, gatzaren banaketan? Gaur ongi, gaua nahiko zail izan du da, baina, bueno. Segiztu lanean, guain ikusten dugunez hemen hartzen duzu gatza, biltegitik, eta hemen dago suhiltzaileen kamioia, eta zure kamioia ere bai, zai hori kargatuko duzu, ez? Lehendabezi suhiltzailei boteko jote, eta hori gutxio behar dute, eta horretik. Eta suhiltzaileak hemen zein da euren lana orain? Beraiek gure berdina, beraiek etorkate, herritako karotenak, eta gutak hau, nazionalak, deitzeana. Ikusten dugu segi lanean, hori botako duela kamioiarekin, horra, gora igo behar da gatz hori. Lana hundi ari dira egiten Euskal Errepide sarean atzutik aurrera tona unitzetako gatza bota behar izan dire, eta eurei eskerrak seguraski istripua unitz eta unitz gelditu ahal izan dire. Gatz hau, ze gatz berezia da ez da, Jon? Bai, hau gatza minerala izaten da, propio, zeatik gatza urekoa desein egiten da zeiton. Gore egoko duzu eta gor goiti bota, ez da? Bai, hori da. Eta gatze biltegi honetan zenbat gatz biltzen da? Hemen normalen 1500 tona. 1500 tona? Bai. Utzeko zetugu lanean, Jon, eskerrik asko. Hemen ikusten dugu, hau da elurraren gibeleko lana, normalean ikusten ez den hori, baina gure segurtasunen alde egiten den lana izugarria, bertxe ikusten dugu, oantxe bertan gora igo eta kameia beteko duela, erran bezala kanpazarrera barkatu bidaliko dute, hemengo gatz ton hauek guztiak, eta hauxe da, lana izugarria, Euskal Herriko errepide sarea segurtasunez eta behar den bezala egon dadin.
Mila esker Joseba, eta orain Gasteizaldetik Nafarroara goaz, Arruazura goaz, lehen ere esan dizuegu, bat egingo dugula Aritz Gamboarekin, Arruazun ere elurra egin duelako, ari duelako, ez dakigu, Aritz Gamboa, arratsaldeon, zer mozkeo eguraldia duzu oraintxe? Hene. Arratsaldeon, Xabier, Maialen eta ikusentzule guzti, ikusten duzue. Esan beharrik ere ez dago, hemen elurra ari du mara-mara, egia esan, egunak bi parte izan ditu, ez? Gauak dena txuritu du, goizealdean hola azista batzuk botatzen zituen, baina gero terune zabal bat egonda, eta orduan botatako elur guztia kendu duia, eta berriro ere arratsaldea etorri bezain pronto, elur kontuak, eta ikusten duzuenez, dena berriz ere txuri-txuri jartzen ari da. Ia 10 zentimetrora ere iritsi gara hemen sakanan, altsasun 10 zentimetro uki ditugu Arruazun ez horren beste, baino hor tartean ibili gara eta uste dute hemendik gauera bitartean mintzat, elur kontuak izango direla. Aritz, zer moduz daude zuen inguruak, zer moduz errepideak, arazorik izan duzue? Bueno, egia esan hemen badakizue, Gipuzko aldera konektatzeko, Arabak konektatzeko eta Naparrotik Gipuzkoara bi bide dauzkagula, bat Etxegarate, bestea Leitzaran deitzen diogun autobidea, eta gero Araiarako autobidea, ezta? Gasteizera dijoana, hiruetan egia esan arazoak egon direla goiz partean, gero ja arazo horiek nolabait ere garbitu dira, ze hemen behintzat elurrak kentzeko makina guztiak martxan daude etengabe gora eta bera, eta beraz esan dezakegu egunean zehar ibilgailuak ibili ahal izan direla, baino tentu handiz, adibidez Leitzarango autobidea goizean kamioiendako itxita egonda, naizta kotxeendako irekita egon den erreil bat, eta oraintxe bertan antza denez arazoak sortzen ari dira, baina tira, badakizu, elur kontuekin karreteran ibiltzeko behintzak garaia ez dela izaten. Bueno, karretera baina mendietara eta larreetara begira Aritz hau behar genuen, ez da? Beharrezkoa da elurra, oso beharrezkoa da, neguan gaude, eta neguan hola urtarrila inguruan, otsaila inguruan horrelako bat beti espero dugu eta behar dugu. Gure mendiek elurra behar dute, uriturri nagusiak elurraren bidez betetzen zaizkigulako, eta bestetik inguruko landareriak ere bere sustraiak ongi heltzeko elurra eskertzen du. Beraz, ongi etorria elurra, baina nahiko anabasa ere sortzen digu, eta gaur gure haziendak, kanpoan dauden ardi edo animali, kabalak, nahiko lan eukiko zuten beren belar hornikuntza eskuratzeko, badakizue hauek ohituta daude ere, muturra elurran artean sartu eta belarra ozkatzeko, baino ez da gehien gustatzen zaien egia esan. Aritz, beraz horrek zesan nahi du, animaliak zuen kasuan hartaldeak eta goxoan, barruan estrabian dauzkazuela, edo badago bakarren bat, abereren bat kalean, edo mendian, hobeto esan da? Gure animaliak badakizu, erditze garaian daudenean, erditzen dutenean, eta ekoizte garaia daudenean etxalde barruan eukitzen ditugula, baino denek ez dute erditzen, ahariak ez dira etxaldean egoten, eta antzu gelditutako ardiek hoiek kanpoan egiten dute. Eta badakizu, potxokak ere baditugula, irikoak, behiak, hauek kanpoan daude. Eta oroar, bertako arraza eta nekazaritza estensiboa egiten dugun abeltzainon abere askok negua ere kanpoan egiten dute, bekolarretan, baino bekolarreak adibidez orain sakanan denak txuri daude. Beraz, hoiei pixkat sufritzea tokatuko zaie. Esan beharra dago bertako arrazak balin baditugu, bertara egokitutako, eta hau da giro honetara egokitutakoak direla. Aritz Gamboa, eskerrik asko, Arruazuko elurteen berri emateagatik, eta berehala berriz zurekin izango gara, beraz urruti ez joan, bideo polit bat erakutsiko diguzu eta gaur ere. Eta guazen orain Izaskun Moianoren gana, Izaskun Etzegaraten utzi zaitugu, eta horre gongo zara noski. Arratsaldeon berriz Izaskun, ze berri? Ez gara urrutira joan, Xabier, hemen jarraitzen dugu Etzegaraten eta aterkia ireki behar izan dugu, ze elurra bota eta bota ari da gure atzean errepidea momentuz libre eta ondo. Gaur goizean Etzegarateko portua itxita egon da, elurteen ondorioz, baina ireki dute 12 aldera eta orain zirkulazio arrunta dagoela ikusi genezake. Eta lagun batzuk ere aurkitu ditugu, esan digute elurretara etorriela, elurraz disfrutatzera gurekin ditugu Ander Ariane eta Txakurra ere Luk hortik ari da disfrutatzen, arratsaldeon familia. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, hoxe, lurretako gogokin eta baizkenen, pixka disfrutatzea etorrik, bere lehenengo aldia izango da gaina urte terri daukela elurretan ibiliko dana, eta hoxe, disfrutatzea pixkat. Txikitatik ja ezagutzeko elurra, ez? Bai, eta gustatzeko, gurire asko gustatzen zaigu, eta, Elurra ez dakit, mikrofonoa atsegin du, Arianek. Esaizu, bai. Kaixo, Ariane.
Flipatzen dago. Trineoekin eta guzti, etorri zarete familia guztia? Ba, hori da, plastikoa, garai baten bezala, trineo pare bat, eta hoxe, lurretan goitik bera pixa jolastu, busti, ingo gea, gero salda bero bat hartu, eta mikrofona igual etxea emango deu. Bai, hori ematen du. Arianen lehenengo aldia, eta zuek ere disfrutatzera etorri zarete. Agian elur gehiegi Ander, edo ondo dago? Bueno, ni netzako gehiegi sekula ez da, hasi geroz da gehiago hobeto. Ja, esatizut, gutxi izaten dugu elurre, ja, zoritxarrez, eta egiten donen, etorri jengea, eta disfrutatu egiten dugu, gustatzen zaigu. Eskerrik asko, Idiazabalgo familiari oso ondo pasatu, disfrutatu trineoarekin, eta nahi baduzu gero Ariane mikrofona emango dizut. Eskerrik asko, familia, oso ondo pasa. Ander eta Ariane agurtuko ditugu, baina aurkeztuko dizkizuet, beste lagun bat ez dizueta aurkeztuko, ze badakizue gu urtero bibazueketik Gipuzkoako puntu altuenera joaten garela, eta beti bertan daukaguna lagun bat, gure zain Luk hemendik dabil. Ikusi gaur goizean norekin egon garen eta non egon garen, eta zer kontatu digutan ikusi. Eta urteroko zita ere badaukagu Bidania goiatzera etorri garelako Gipuzkoako puntu altuenera. Ez dakit nire atzean ikuste dituzuen, baina badira hor aur batzuk, elurretan jolasten harrapatu ditugu, beraien trineoa hartuta, eta eskolatik ere pasatu gara, eta aipatu behar dugu irakasleak kostata, baina iritsi direla eskolara, eta klaseak emoteko aukera izaten ari dira. Aurrak ikusi ditugu bertan elurretan jolasten, ez dakigu zenolako klaseak eman dituzten gaur, baina nik uste gaur ondo pasatzeko eguna dela, eta urteroko hitzordua eta urteroko laguna, hemen gurekin Bidaniako Aratkin famatuena, eta gian Gipuzkoako ere bai, Gari, egunon? Egunon. Zer moduz? Ondo. Fresko, baina ondo. Berdin zaude, urtero ikusten gara, eta berdin 0 gradu egongo dira unoretan gutxi gora bera, eta zu beti mangamotzean. Bueno, barrun ez du hotzik egiten da, horretik. Bai, pala hartuta, ikusi zaitugu, elurrak entzen, aurten tokatu da, iaz ere tokatu zen, urteroko beste eginkizun bata hori? Bai, egile esan, bidek eta itxitxetu, baina egile esan politia da. Ikustia hola elurro, politia da. Bai, konta iguzu, nola esnatu zarete gaur goizean? Gauen pixkat esnatu naiz, eta behiatu lehiotik, eta ja ikusten nuen jaizala pixkanaka jotzen, 15 zentimetro ingurui. Gipuzkoako puntu altuenean kokatzen zaretela kontuan izan da, ez dakit herrira heltzeko gu behintzat, lehenengo martxa sartuta iritsi gara, ez dakit ingurukoek zerbait komentatu duzuen irakasleak ezan bezala, geldi egon behar izan dute momentu batean, elurrak entzako makinaren zain, ona heltzeko zailtasunak izan ditu mundu guztiak. Bai, aurrenetikan, goizen da oso goizo lanea eta jundianak eta, kontuz, bera jizteak onda kontuz, eta gero esan die baitare kamionin bat edo trailerren bat zehola kruzatuta, eta orduan nahiko kaos bihurtu dela hor, eta jakitani esa pasa eta kamionoi zuzendu dutenen, beste dintzeko pasadia. Elurretan esango dugu aditua zaitugula, Bidanian bizitzagatik, horregatik besterik ere ez bada, zer ikusiko dugu urrengo orduetan gutxirantz joango da zuen ustez, edo oraindik alertan egon behar dugu? Ez dakit, Andoni Aizpuruk eta esaten dutena, gaur behintzat, gaur egunen zehar ingo dula. Gero ja ni uste bajatzen jungo dela, ez dala gehiago jungo. Pizkatean pala hartu bai, baina disfrutatu behar dugu ez, paraje zoragarri hauetaz, eta hortan utziko zaitut, ea lan askorik ez duzun gaur, eta behintzat zure herriko elurte honetaz disfrutatzeko abagunea ere bat duzun. Egarki, ondo segi. Gero ikusiko dugu berriz elkar, eta hau da erakusten dizuegun irudia, Gipuzkoako puntu altuenetan kokatzen gara, une honetan Bidanian, eta momentuz hemendik agurteko zaituztegu, eta arratsailean kontatuko dizkizuegu gainontzekoak. Mila esker, bikote, urteroko bikotea, urtero hortxe elkarrekin ikusten ditugu. Eskerrik asko berehala izango gara berriz ere zurekin Izaskun, eta orain Gipuzkoako punturik altuenetik, Bidania goiaztik, Euskal Herriko punturik altuenera goaz, Abaurre gainara, Blanca Carballo, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz. Blanca, gu ongi gaude eta gustora gaude hola hemendik goxo-goxo elurra ikusten hasi garelako, baina zuek noiztik zaudete elurretan? Bueno, ere oso ongi gaude, ere gozo-gozo, eta etxean, klaro. Baina, betiko gauza da, orduan oituta gaude.
Ba, zuek ohituta zaute, ez da, Blanka, guk elurra ikusten dugu, eta askotan txundituta begiratzen diogu elurrari, baina zuentzat oso ohikoa da, elurtea. Bai, urteroko gauza da, eta askotan farra egiten dugu zuk esaten duzuenean, eta bueno, nolako elurtea 10 zentimetro bota duela. Hemen 10 zentimetro gutxi da. Askotan askoz gehiago. Baina, zer egin behar dugu, badakigu hau beharrezkoa dela, eta gainera askotan itxeiten ari gara ea elurra egiten duen. Orduan, ongi gaude. Blanka, esan digute, elurra bakarrik ez, haize asko ibili duzuela hor gainean? Bai, atzoa zizen eta haize boladak eta badakizu. Askotan arriskutsua da, eta haize bolada azten denean elurra dagoenean, eta bentizkero izenekoak osatzen dutela errepidean bertan, eta gian errepidea ongi dago, zaindurik eta elurri gabe, baina bapatean, agertzen zara leku batean, eta bentizkero batean topatzen baduzu, orduan arriskua da, baina, bueno. Arazoren bat izan duzue, Blanka? Edo dena normal ez da ohikoa ez den ezer ez da gertatu? Hori badakigu, prez gaude, baina badakizue, orain jende pila bat erriti kanpo lan egiten duenez, askotan errepidetik hori bili behar denez, gauza horiek beti arriskutsuak dira. Baina dena den horrekitan niebezek oso ongi mantentzen dute errepidea, baina gerta daiteke batean ekaitza bat edo hori botatzen du edo bentizkero bat haize bolada oso fuerteak eta elurra mugitzen du, eta orduan, agian momentu arriskutsu batean zaude. Baina nik uste dut hemengo jendea oso kontzientea da zer den hori elurra eta autoak eta dena prest daude eta prestaturik bai horretarako. Blanka Carballo, gaur planiko honena Euskal Telebista piztu eta bi batzuek ikustea, eta alba da sutondoan, Beraz, eskerrik asko, gure galderei irantzuteagatik. Bueno, besarka bat nahi duzun arte, Blanka, eta goazen berriz Gasteiz aldera, Joseba Olaz Garai, Arratsaldeon, ze berri orain? Ara, begira! Berriz ere, ara, hortxe Olaf? Arratsaldeon, Maialen eta Xabier, nor naiz? Olaf? Olaf Garai. Bai, Joseba Olaf Garai, elurretako erreportari hementxe. Bueno, zuek eskatu eta guk egin, zeitxur hartzen jozu gure Olafi? Bera ematen du. Nik asko sentitzen dut, baina ez dut txinisten hain denbora gutxian zuek egin duzuenik. Ara. Egin dugu, ez, begira. Hau da, interneten sartu gara Googleen, jarri dugu irudia, nolakoa den Olaf, eta saiatu gara berdintxo egiten, eta egin dugu, egitan gainera, egia da, lagundu digutela, etorri Raquel ona, Oso ondo dago, Oso ondo dago. Bai, ez? Bai. Raquel, jarri nina ondoan, elkarrekin egin dugu, lagundu diguzu, Raquel. Bai. Jarriko gara hemen ondoan, nahiko txukun, gelditu zego gure Olaf, Raquel, dibertsioa da elurra, eta zu ere bilezak gaur patinatzen ere, bai. Bai, estazioan ibiligea patinatzen, eta elurretazko bolak baitare, botatzen. Ongi pasa duzue? Bai, oso ondo. Bueno, hori garrantzitsua da, eskerrik asko, Raquel. Bueno, Olafekin batera, kontenago, ez duzu sinesten, egitan egin dugula elur panpina guke. Egitan. Orain bai. Ni sinesten dizu, Joseba. Maialen, bakizu horrelako da. Orain ikusi dugu esku gehiago ere izan direla tartean, eta orain bai. Bueno, ez dakitza errandia zuen, nasi naiz, baino, manen diegu paso gaur grabatu dugun bideoari. Badakizue gaur, kameralaria Xabi eta Bilek etorri gara Gasteizera, kostat ailegatu gara, baino, bidean hainbat geldialdi egin ditugu, eta gelditu gara Aretxabaletan. Eta hango alkatearekin, Unai Elkororekin, erreportaje polita grabatu dugu, horrelaxe bizi izan dute gaur elurra, Atxabaltan. Gauza ederra dela ikusteko elurra telebistatik, etxeko goxotasunean paraje honek horixe erakusten du, eta zorionez, Leintz Bailarako herri txikietan ez da bertzelako istripu ez beharrik gertatu, gurekin da Aretxabaletako alkatea, Unai Elkoro, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola joan da goiza, sortu du ez beharrik elurrak Aretxabaletan? Ez, azkenian aurre ikusita zauen, bentsat, guain iragarpena bete die, eta atxoti protokolua elurtiena martxan jarreta dukan, orduan ez da elur gehiagin, izadatxuri
txuri argitu dau, baina arazo barik. Zuek tratu bitxia duzue bertako baserritar batekin lurrak entzeko lanetan laguntzeko? Bai, ez dakit bitxia da, nero ez? Niretzat bitxia irut, beti hola egin dau. Auzo bideetan elurrak entzeko, bai, traktorea dokon baserritar batekin hitzarmen badaukau, eta auzo bideetan bera arduratzen garbitziaz, eta gero kalian. Eta hoxe da traktorea, ez da ikusten ari garen hau, udalak jartzen du, itzeneko pala handi hau? Hori bai, palieta guri egia, bai, hitzarmen hau jarrita eukitzen da, atzo jarri zauen, ja protokoloa martxan jartzeko, eta gaur guxin ibili da, garbitzen. Kalian gero gure bridaka da garbitzen dau, eta espaloiak eta kale garbiketako eure brigada hori beste enpresatekoa dio, baina garbitzen hon biharren kalia, elurre garbitza hau eta gatza botatzen da, espaloiak eta aldan da txukun eukitzeko. Unai Elkoro, Atxabaltako alkatia, eskerra unitz, guretzat arte bat hartzeagatik, eta segitu zala elurrak buruko minik sortu gabe, eta denen gustagarri izaten. Hori da, politxa da, baina buruko minik aldala ez da izela. Eskerrik asko. Horaxe, ikusten dugu elkarlana ze garrantzitsua den, auzolanean, baserritarrak eta udalak eta elurraren burukomin guztiak entzen, eta zorionez, Aretxabaletan, elurra momentuz gustagarri da. Mila esker Atxabaltako herritarrei ere gurekin izatearren, eta orain goazen goxo barru batera, gure reportariak hor hotzetan dauden bitartean gure bide lagunak etxean daude goxo. Amaia Agirre, arratsaldeon, gaur izala duzu arazorik lanera joateko edo batetik bestera ibiltzeko zuk? Arratsaldeon, hemen nago goxo bai. Neregan gaur pertsonalki elurrak ez du eraginik izan, esango nuke atzoko eguraldiak gehiago izan zuela. Ni egunero nazional batean ibiltzen naiz gora eta bera Beterriko eta Goierriko ikastetxetara joateko, eta atzo istripu faltik etzan errepide horretan, justu ni kontrako norabidean harrapatu ninduten ikusi nituen bi istripuak, eta garaiz iritsi nintzen, iritsi behar nun lekura, baina gaur, polita izan da nire goiza, ateri juna izelako Lazkako ikastolara bidean, eta kotxetik jetxi aurretik ikaslek ikusi naute, eta garbin eraman kotxea elurrez josi date 5 segunduko tartean, eta egia esan poza mandit. Gero gela barruan 10 terdiak buelta hortan esango nuke, momentu batean kosta zait, leiotik elurra hasi dula ikusi dutenean berehala inertziaz, nire baimenik gabe, altxadialako denak emozionatuta. Orduan, errepidean eragiten ditu oztopoak, baina egia da, batzuk noiz garbituko zai egoten dian bitartian, txikiak noiz eroriko egoten diala, ez da, gozatzea beste kezkari gabe, eta hori ere estimatzekoa da. Beraz, zuen etxeko txikiak pozik daude, Amaia, elurrarekin? Egia esango dizut, atzo, biskietako batek lotarako bidean esan zidan, amatxo, biharre elurra ingo dula esan du amak, eta esan nion, hemen segurasko asteasun lurra ez du zurituko esan nion. Eta gaur, bera izan da justu lehenengoa jeikidana, eta lehenengo gauza egin duena da, pertsenak igoarazi, eta begiratu ea lurra zurituta zegon. Eta pena hartu du soilik ikusi duenean mendigaina zurituta, eta asteburako plana ja beak egin digu 4 urterekin, pentsa. Oso ongi, bete, plan hori, seguru ederra izango dela, eta eskerrik asko benetan Amaia gurekin izatearren, eta zuk ere albaldin bauzu bentzat gozatu elurraz. Eskerrik asko. Ondo izan. Ongi izan. Eta goazen berriz ere Izaskunen gana, goazen Etxegarateko goiko punta horretara, hor jarraitzen duzula pentsatzen dugu, Izaskun? Arratxaleon berriz ere, bai, elurrak ez dituzten mugitzen. Bueno, ez elurrak, itxoin segundo bat, Maialen, ze hemen isua zeukan eta aterkiak ez dinuen zuen zain hor paso mateko, eta ez din, baina erakusten dizuegun irudi hau da, begira, Jesus, erakutsi, ez dago inor langileak, diako langileak ditugu, baita ertzaintza ere hemendik hurbil da, eta elurrak entzeko makina bat ala beste, errepidean zehar pasatzen ikusten ditugu. Egon garalen Izalgo familiarekin, baina segurazki beste familia guztiak, benta barruan egongo dira txokolate bero hartzen
eskatzen, eta guk horretarako gogo bizia ere badaukagu. Baina aitortuko dizuet, goizean zehar gaur egun gogorra izan dugu, Batez ere, elurragatik eta errepide sareagatik, ze une batzutan elurra kentzeko makina gure aurretik izan da, eta bidea erraztu egin digute Bidania Goiatzera heltzeko edo Beizamara heltzeko, baina beste batzuetan gu geu izan gara bidea irekitzen ibili direnak. Alegia, lehenengo martxa edo asko jota bigarren martxa sartuta aritu gara elurraren bila leku batetik bestera, baina momentu honetan etxe garaten gaude, oinak elurretan ditugu eta lasaiago gaude egia esan bai. Oinak elurretan eta ze bideo erakutsiko diguzu, orain itazkun? Begira, Gipuzkoan izan gara, eta Gipuzkoatik Etxegarate ireki dutenean, Etxegarate pasatu, eta aguraineraino iritsi gara. Hane elurra ikusi dugu alde batean eta bestean jende gutxi kalean, baina ingurune teknikariarekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta hau da berak kontatu diguna. Eta elurraren bila jarraitzen dugune egun honetan, Beizaman izan gara, Bidanian izan gara, eta orain agurainen gaude Gipuzkoatik Arabara. Etorri gara eta ikusten duzuen bezala, manta zuri bat dugu inguruan. Elur makinak ere, elurrak entzen ari direla ikusi dugu orain momentu honetan. Eta jende gutxi, kalean hotza dagoelako, eta une honetan ere elur malutak ditugu inguruan. Goazen herritarrekin hitz egitera, eta herritarrak edo herrian dauden pertsonekin hitz egingo dugu. Gurekin dakoagu Xabier Luzuria, ingurumen teknikaria zaitugu. Egunon? Oida, kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo, hoz pixkatekin esatu gara, baina ondo esango dugu. Bai, esan didazu, ea txanoarekin elkarrezketa egiteri duzun noski hotza dagota. Oida, oin arteko udazkena eta negua ez die oso oiko gizan, eta negua iritxela mateu, eta hotza, eta txamarrak ibili behar. Amabi terdi inguru dira une honetan, gure inguru guzti oraindik zuri-zuri dago, nola esnatu zarete herrian? Zazpi herrik aldea izan da kasu esnatu nahizena, eta orduan ikusituk kitani besak, eta behintzat kotxeek ibiltzeko eta oinez lasai eta aldik eta arrisku utxina eukitzeko jendea lan nahi izan, eta ja pixka juten nahi da, baina goizen jekin nahizenen zuri gozi ondena bai. Ez dakite arazorik edo izan duzuen, herritarren bateke arazoak edo izan dituen elurragatik, edo bidea libratu bezain pronto ja normaltasunez aritu izan zareten. Dakitena da, goizen autobian istripuko kamioi batzu bidetik atera zeudela, eta holako pare bat gauzi izan diela, baina herri barru ni dakitela behintzat, ez da arazo larrik izan da, hemen Gipuzkoa baino otxugo daude holako egorata, eta nik uste jende hau txuta daula, eta jendeke guzto gabartu hau. Etxegarate egun goizean zehar behintzat itxita egon da, ireki bezain pronto guk 12 terdiak aldera zeharkatu eta onaino iritsi gara, uste genuen ez genuela elur askorik ikusiko, baina une honetan elurra botatzen ari da, eta gure atzean ere guztia elurtuta dago. Ez dakit, ohikoa den, negu askotan ikusi duzuen argazki bat den hau, herria elurtuta izatea, edo... Ni egizan izatez hemengoa naiz, baina hemengo komentatu jatenan gati bintzat, elur dezente egin izan du, eta kapare lorigoa egin izan du, eta hemengontzat, neguro pasatzean gauza bada, eta ondo. Beraz, goreteksak eta neguko edo elurretako arropa beti armarioan duzue. Beharko, astelenen egizan euria desente intzun, eta ja errekak eta ja bizkati jota zeuden, eta ja negu etorri eta gara joa zeuken, da ja neguko erropa gantzi eta ez da besteik. Aurrak eta eskolara joan dira normaltasunez? Hemen ja esan dizut, goizen ja lanen hasie, eta ja autobusak eta betiko martxan lanen hasie, eta arazoi gabe, alduna behintza, ez dakit, herri txikitatik eta bidea ondo haula esan diate, baina baten bat igual lehongo zen, opako aldea oita ez dakit egizan erabat nola dago, baina normalitaten dago dena bai. Xabier, bukatzeko, zu ingurumen teknikaria zaitugu, lanean harrapatu zaitugu, gero aurrak bezala trineogan ibiltzeko aukera izango duzu, edo nahiago duzu etxean goxoetan egon? Ez dakit, ni egizan elurro oso zalea nahi, eta nik uste arratsaldea etxen lasai goxotasune pasako eta horrekin ondo.
Mila esker gurekin izatearren, Xabier, eta baskerrik asko guretzate, tarte bat ateratzen, eskerrik asko. Bale, oso ondo, eskerrik asko zuei. Esker. Entzun dituzue, Xabierren hitzak, eta hau da, agurainetik goizeko 12:30 inguruan diren une honetan erakusten dizuegun argazkia, elurra eta elurra botatzen ari da. Mila esker, Xabier, mila esker gurekin izan zareten guztiak, eta Joseba eta Izaskun, orain hartu atxen pixkatxo bat, baina berehala izango gara berriz ere zuekin, eta kanpoan elurra, eta hemen plato barruan, barea. Andoni, gaina, arratsaldeon. Baita zueire. Haupa, Andoni, bertsografiak egiten ari gara zurekin, gaur beste bertsolari bati buruzko informazio karriko diguzu. Aurreko astean pista pare bat eman zen izkigun, atletik, zalea zela, eta pilota. Gaztetan pilotan ongi montatzen zela. Horrek zesan nahi du, triste egongo dela gaur behar bada, azte buruaren ondoren. Hori ez dakit. Ez dakigu, ez da? Ez dut uste hain zutsua den. Ez, hainbeste ez. Pasako zitzaion, ez da? Pasako zitzaion, bai. Edo heldutuko zen, sako du. Nortaz ari gara? Piskat despistatu egin nahi nuen, baina sustraiko lina. Sustraiko lina, beira. Aipatu genuen. Atletik zalea da. Zalea da, eta gaztetan pelotan ongi modatzen, omentzen, duten nuen sekula ikusi. Bera itona zuen gainera, oraindik ere hor da, bera itona agian begira egongo da, pelota irakaslea. Eta bera ere aritua, ez da? Bai, bera ere aritua, bai. Pilota zaletasunari buruz, gure lantaldek elkarrizketa batean sustrairi hau irakurri dio, umetan nahiago nuen retegi izan, egaina baino. Bueno, nik ere bai. Bai, oso pelotazalea zen, eta ez dakit zen bat urtera arte, baina bere ametsetariko bat pelotari izatia zen. Gero patuak beste bideoa jarri zion aurrean, eta bideo hortatikoa, ez da. Bueno, sustrai ulertzeko, testu inguruan jartzea garrantzitsua da, Urruñako bertsolaria da, Ipar Euskal Herriko bertsolaritzaren mugimenduko lore bat, ez da? Bai, sustraik 51 urte ditu. 40 urte ditu? 40, 42 da. 42 da, bai. Bai, 40 urte ditu. Orduan, bere ibilbidearen demagun erdile bakarrik egin duela, edo, denborak esango du berak zenbat eskaini nahi dion, edo denborak zenbat eskaintzen dion berari ere, bai, ez da. Baina, bere ibilbidearen erdilea edo egin du, baina ibilbide luzea, bai. Eta kokatzen hasteko, bai, 1989ko txapelketa nagusian, 19 urte egin berrirekin, eta askorentzat ustegabean finalera sartu zen. Bai, esan dezakegu hor, amets eta sustrai atera zirela, iparraldean nolabait, aurretik erreferentzia edo erreferente askorik etzen, iparraldean hor utxune bat egon zen, Bai, izan zen utxune bat, bai, betidanik izan dira persolariak iparraldean, etxaunen gandik hasita, baina baita lehen berso txapelketetan, 35 eta 36ko txapelketetara beti etortzen ziren, iparraldeko bi, hiru, makin, hiri hartu brankakoa eta bar. Gero, Salvador eta Matxin oso garrantzitsuak izan ziren berso mugimentuan, 60ko hamarkadan batez ere, eta gero ondoren xampun bazegoen, Alkat, Laka, Esponda, baina nioño zarrago geri horiek danak. Eta gutxi gora bera, nire edade moduko bersolaririk etzen iparraldean. Hor lan handia egin zen iparraldeko berso eskolatan, lan handia egin zen berso udalekuak ere nik uste dut han hasi zirela hasi behar zuten eta han hasi ziren berso udalekuak ere, gaztetxoei udan aizi artea eta bersoa elkartzeko aukere emanaz, ez da? Horren ondorio bat izan daiteke beraz, nola hasi zen sustrai bertsotan? Berso eskolan, eta pentsatze dute gero nik mutiko ezagutu nuen hola berso udalekuetan. Eta mutiko ezagutu nituen haiek sustrai eta amets, 89an amets finaleko ateetan geratu zen, 9. okerrezpanago. Eta sustrai sartu egin zen. Orduan, nik ume ezagutu nituen mutiko haiek handik 4-5 urtera holtzan ondoan neuzkan, ez da. Eta bersotan ala gertatzen da, transmisio oso azkar ematen da zenbait kasutan. Eta zuek nola ikusten zenituzten 2001ko txapelketa hartan hain gazte? Sustrai nola ikusten zenuten, Belodromoan? Geure pasatuak ginen hortik, eta orduan ulertze duzu, ez da nola senti zitekeen bera. Berri, sorpresa, baina, hain gazte eta hain berria izanik finalera sartu baldin bazen zerbait egatik sartu zela ere bagenekien. Eta orduan,
emango zuela bere maila eta bai eman zuen noski. Eta zer izan zen, iparraldetik zetorren bertsogintzaren aurkezpen moduko bat? Bueno, ez dakitzen bateraino zen iparraldetik zetorren bertsogintza, baina bai, iparraldeko ume bat zen, Seaskako ikasle izana, iparraldeko bertso eskoletan ibilia, hango bertso udalekuetatik, eta hori bazen arnazaldi bat Euskal Herri osoaren zat, ez da? Orduko agurren bateo ez dakit badu. Bai, badugu. 2001an Sustraik abestu zuen lehen dabiziko agurra, finalean abestu zuen agurra, begira, Sustraiko Lina. Entzule astera goaz, berandu baino lehenago, antolakuntzak tratatu gaitu, inoiz baino goxoago. Azken postuak enau izutzen, ez probatzian nahiago, belodromua gainezkatani, egurrerako presnago, beraz bersotan ez egiteko, aitzakiarik ez dago. Egurrerako presnago, 19 urteko gazte baten agur bat, ez da? Normala, segurazki barrutik beltura hundi xamarra eramango zuen, baina esan behintzate prest zegoela, eta final txukuna egin zuen. Eta gaizki ez zitzaioen joan. Bosgarren egin zuen? Bosgarren egin zuela uste. Begiratzen aritu gara eta bosgarren. Bai. Bueno, orduzkeroztik pasadia 21 urte 22, eta Sustrai sekulako bersolari egin da ibilbide hortan. Bai, Andoni, zuk diozu gainera beti hobetzen ari den bersolaria dela. Bai, guk ezagutu ditugun bersolarietan igual goraberarik gutxien berak izan du. Goixamarretik hasi zen, 19 urte genean zegoen belodromoan, baina beti apurka, baina beti gora egin izan du, eta hori ez da oso ohikoa. Bai, eta 19 urterekin hasi finala jokatzen, 6 finaletan hartu du parte, beharbada hori da bere etengabeko bilakaeraren isla bat? Bai, beti gorantz egiten duena, segurazki aukera handiago dauzka, edo gertaliteke, baina gero beti finaletan egoteko aukera handiago dauzka, ez da, eta Sustraik beti egin du. Beti gora, harrigarriki, segurazki. Bueno, aurreko txapelketan 3. gelditu zen, eta oso gutxigatik etzen sartu buruburuan. Oso gutxigatik sartu. Puntu erdia edo puntu bat edo ezaten zen? Eta aurtengoan ere, ez dakit 4. egin du, ez da, eta oso gertu baita ere buruz-burukoan sartzetik. Beti hor dabilen bersolaria da, eta ez txapelketetan bakarrik, Nik esango nuke urtean zeharreko plazatan, nolabait definitzekotan oso bersolari profesionala dela. Bai. Profesionala zergatik? Ba, bueno, gu besteo baino, eta ni puntuala naiz oso, baina bestetanak baino ere askoz puntualagoa da, beti. Ez zaio inoiz detalle bat falta izaten, ez zaio inoiz berandatuko, ez zaio inoiz ahaztuko, ez zaio inoiz, oso zehatza eta oso zuzena da lan kontutan. Eta gainera, momentua eta publikoa ondoen irakurtzen duen bertsolaria dela diozuzuk. Nolako da doai hau? Bai, ez da doai erresa, Sustrai da beti erne eta beti adi dagoen gizon bat. Eta horrek errezten dio edozein plazaren irakurketa. Eta berdin du berso tordu, berso bazkari, berso afari, plazalioreko saio, txapelketako edo jaialdi, beti ongi kokatuta topatuko duzu Sustrai. Beti talaia egokia hartuta, bai personalen aldetik eta bai personaje bat egin behar duenean ere. Eta, bueno, hori doai handia da, publikoa irakurtzen jakite hori, eta momentuan zer esan liteken jakitea. Eta berriz ere txapelketari helduta, aurten Sustraik publikoaren irakurketa hori egiteko gaitasun hori erakutsi du? Bai, nik uste dut, bai ez. Sustraik azteko egin zuena zen lehen udaberri, bueno, urte mordo bat ona, segidan, baina lehen udaberrien da lehen udan txundituta utzi ninduen ni behintzat, elkarrekin tokatu izan ginenean, ze ondo ari zen. Ariketak heltzeko modu berri batekin, ariketa oso zailak oso ondo egineaz, eta abar. Eta, bueno, bai, egia da, gero, akaso, Irungo final aurrekoan oso ongi hartu ziola
neurria eta temperatura saioari. Hor txapeldunaren maila eman zuen, Andoni. Bai, hor zalantzarik gabe Irungo sustrai txapeldun izan zitekeen sustrai bat zen, dudei gabe. Eta gero honek esango nuke, finalerdietako publikoa ondo irakurri zula, eta sustrainean gauza arrarua edo finaleko masari zuzentzen ez zuela hain ondo asmatu segurazko. Hori bera ere konstiente da, esango nuke, bizein izan deuta. Bueno, beti asmatzen zaila da. Ezinezkoa, Andoni. Ezinezkoa da beti asmatzea. Ezinezkoa da. Goazen orain Irunera beraz, eta entzungo dugu Irunen bakarkako edo ganbarako gaia jarrita, sustraik abestu zuen lehen da biziko bertsoa. Gora berasko izaten dira, bizitzaren erliebean, inoiz edo behin ahazteraino, jende garela jendean, keinu bat egin didazunezuk, kartoi artean ikusi zaitut, hortzak harturik mendean, garai batean klasekideak aprobatzeko xedean, orain bizitzak kokatu gaitu, bakoitza bere fedean. Klasekideak ginenak lehen, orain hor zaude, eta ni hemen, zuzurean ni nerean, baina ez klase berean. Bueno, gauza asko esan daitezke bertso honengatik, ez da, baina klasekideak eta klase berean hor dago indarra, ez da? Gaia zuen kalean zoazela haren ahotsa entzun eta unkitu egin zara. Orduan, bere gelakide izandako bat kartoi artetik ari zaio deika, edo haren ahotsa entzun du, ez da? Baina, bai, gelakide bai, baina klase berean egonak bai, baina ez gaude klase berean, ostra. Oso ona, bai. Oso ona izgutxitan eta oso ondo esana. Bai, badu hori sustraik, eta nik uste dut, gainera ezaugarri bat badula, beti gertatzen ez dena, baina edozein ofiziotan ere garrantzitsua. Eta da, ofiziokoek asko famatzen dugula. Eta estimatua da, beraz. Estimatua da ofiziokideen artean. Eta horre, bai, aspaldiko ezara da, erne ofiziokideek goraipatzen dutenekin. Eta sustrai bada, ofiziokide guztien artean adostasuna lortzen duen bertsolari bat. Andoni, gaur lekutxo bat egina izan diogu sustrairi, benetan bertsografia ederra, datorren asterako pista bat eman marko diguzu. Bueno, datorren asteko bertsolariak zerikusia dauka soineko batekin. Ara? Soineko batekin? Mitiko bat. Soineko mitiko bat. Hori. Ez dakit, bueno, joango gara bueltak ematen. Pentsatu egin barko dugu. Salvador etortzen zain niri burura, baina auskalo, ez da? Izan daiteke. Bueno, Andoni gaina, jarri diguzu lana berriz ere, eskerrik asko oso polita gaurko ere. Ondo izan, esker. Eta gozen gure gaurko gonbidatua agurtzera, itxasoa bide bakarra lanarekin dator Ines Osinaga, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi, eskerrik asko etortzearen, itxasoa da bide bakarra du izena zure diskoak, bide bakarra bai, baina ze portutara eramango gaitu? Bueno, hori ez dut bakarrik nire esku, zuen esku ere egongo da. Bai, gainera, askotan esaten da, ezta, nabigatzea bera ere garrantzitsua da, ezta, bidea bera ere garrantzitsua dela. Hor dau jolasan, ikusten hor dagoela erronka, eta nezita badaukadan lagun bat esaten duela itxasoa ezin dela bidea izan, ezin bai da
asfaltatu, baina, bueno, nik uste dut baiet batzuetan, berdin dela bide asfaltatua izan edo ez, hori dalagakoa. Ikusiko dugu itsasoa da bide bakarra lan horrek olatu artean eramango gaituen, ala plistiplasta pare-bare ibiliko gaituen batera eta bestera. Ines Osinaga iragarkiak eta berehala. Kale grantzia baino, ez dago hoberi. Arratsaldean berriz ere eta arratsalde hotz edo arratsalde bero kontua da eguraldiak ematen duela, eman duela gaur zer esan eta ematen ari dela eta horrexegatik guk bi berri emaile bidali ditugu batera eta bestera. Eta guazen beraiei beste kuku txiki bat egitera gu hemen epelean eta aterpean oso gustora gaude, baina Joseba Olagarai, uste dugu zu ere ez zaudela gaizki orain ez da? Sartu gara, Barreneko aldeko goxokira, sartu gara, Andre Marizturiaren plazan Barrenian dagoen taberna, eta hemen txagode hartu dugu, kafe goxo bat, salda badago irakurri dugu, sartu gara, erran digute bukatu dela salda ez dagoela ja, baina kafe bat bai, hemen dugu prest, eta hemen ederki gaude, arratsalde oso bat, egun oso bat, aratonatian pasata gero, lurra eta hotza eskuak hormatuak, ja bai, hemen bai, goxo, kafe bat hartzeko prest, gustora gaude. Eta Izaskun Moiano, arratsaldeon berriz ere zu ere hortxe zaude goxo, salda badago, Izaskun? Arratsaldeon berriz ere, Maialen Xabier, Joseba eta guzti-guztioi. Bueno, saldarik ez dakigu dagoen ala ez, baina enbidia pixkat ere ez didazuen baten kafetxoa, hemen, gure zain, eta nire bizkarrean nire atzean berotzen sutondoa ere harrapatu dugu, txoko txiki hau harrapatu dugu etxegarateko benta barruan, eta ikusi ditugu, langileak sartzen, eta hor geunden kanpoan enbidia ondiz, eta azkenean, abagunea izan dugu, eta ja, atzamarrak ja sentitzeari utzi diogunean esan dugu ja bagoaz barrura, ze bestela diakoekin batera bukatuko dugu, baina ez lanean, baizik eta beste leku batean, hemendik agurtu zaituzte, zen modu zuek hortik? Oso ondo, gu hemen epelean eta aterpean Izaskun oso ondo eta oso goxo. Zuk jende askorekin hitz egiteko parada izan duzu gaur, nola somatu duzu Joseba, nola somatu duzu jendea, urdurituta, larri, ala gustora eta pozik ere, bai? Egia da, elurrak bi alde dituela, bat da arriskuarena eta errepidean dabiltzanena eta kanpoan lanagatik ibili behar duten horiena guztiena, baina badu bertze alderdi goxo eta eztiago bat dibertsioarena eta jolasarena, eta baduka alibilidade bat elurrak eta da, bakoitzak Barrenean dugun agurra ateratzen dugula, eta gaur, bai kameralariak Txabik eta biok gure agurra atera dugu, eta goizteko lehenbiziko hor dute, gelditure egin gabe, ez dakitzen malekutan, ez dakitzen bat kilometro egin, eta 100 bat anekdota pasa ondotik, erran dezakegu Txabi gozatu dugula, ez? Bai, kamera eta biek gustora egindako lanenekin, gaur kazetari sentitzen gara, hori erran dugu lehen, eta gaur konten gaur, biba gu eta biba lur ederra Euskal Herria. Izaskun, eta zer dio jendeak eta zer dio zuzuk? Sekulako esperientzia, ez? Iaz ere bizitu genuen bestara batean, iaz korrikan harrapatu gintuen elurrak Gasteizen. Aurten gu izan gara elurraren atzetik joan garenok, Jesus eta biok, kameralaria eta biok. Eta egia esan, beldur pixkat pasatu dugu, aipatu dugun bezala, elurrak entzako makinarik egonez den tokietan gu izan garela bideo hori irekitzen ibili garenak, eta batez ere, zuaitz artean gidatzen egon garelako eta tximista bat alabeste oso hurbil ikusi ditugu. Baina, badakizu, egu beti gaude hor, notizia hor, bibazuek han eta bertan izan behar ginen, eta gaur egun guztiko lan haundia egin ostean, bidania goiatzen, Beizaman, Agurainen, Araia inguru eta Ziordia inguru horretan ere izan gara, eta azkenean, etxegaratera heldu irekita dagoela ikusi, eta merezi dugun kafea hartzen ari gara, eta askoak berotzen ari gara, beraz, zorionak, lantalde guztiari, beretan lan polita egin dugulako eta egiten jarraituko duzuelako, baina nik uste dut hemendik agurtuko zaituz dela, atxeden hartzeko ere ordua iritsi zaigu guri. Eskerrik asko benetan, mila esker Joseba eta Izaskun egin duzuen lan guztiagatik, baita kameralari ere. Mila esker hori bai elurrak aurrera jarraitzen baldin badu ere, zuek bada ezpada ere gelditu hor, eta beste egun batzuetan ere, joango gara guztuen gana. Ez kezkatu, ongi izan. Eskerrik asko, eta zorionak lantalde oso hori esan dute, baina zorionak tirapuri, Gaur bere urte betetze eguna, zuek etorri txokolate beroa baduka zuentzat, eta hemen epele eta goxo egongo gara. Zorionak tirapu, haupa zu, biba zu, eta zorionekoak gu gaurko gure gonbidatua hemen ondoan izango dugulako. Kubako inspirazioak Euskal Herrian kantu bihurtu eta gaur bere lan berria aurkeztera dator. Itsasoa da bide bakarra. Biba Ines Osinaga!
Kaixo, Inez, arratsaldeon, ongi etorri, zondo? Sartu bat da lasai. Bueno. Inez, itxasoa gauza asko esaten ditu, gauza asko kontatzen ditu. Zuk disko bat behar izan duzu, hori sentimentu guzti hori denak irakurtzeko edo transmititzeko? Bueno, nik disko bat erabili dut kontatzen nahi nuen historia bat kontatzeko. Hortik abiatu gaitezen. Gero nola ni musikaria nahi zen, kantuak ere egiten ditut, eta diskoa bat izan da formatu bat, narratiba hau, guztia hau, historia hau, kabitzen zitzaidana eroso. Ez duen nahi gira ez dakit. Kantuen bilduma bat, bestela orain, musikalki pentsatuko balimanu kantuetan, ziurrenik epe bat ingo nuke, lau kanturekin, eta bai. Baina interesatzen zitzaidan diskoaren kontzeptualaren kontzeptu hori. Gero egia da, narratiba guzti hortatik, diskoa bere fisikoan, bere borobilean, bere gaieta hortan, ez zaidala inbesti interesatzen momentu hontan, baina bai interesatzen zitzaidan gero artearekin esploratzea, eta... Esan behar nizun, diskoa ez dakit, baina hau kuaderno bat da? Libreta bat. Bai. Eta hemen barruan topatuko dugu, pentsatzen dugu diskoa, hemen dugu. Hortxe dago? Bai, diskoa ere badago. Diskoa ere badago. Gorri da. Baina gero hemen gauza asko daude. Postal bat ere bai, egira ze ongi. Eta, hau begiratzeko dago, gozatzeko dago, artea esan duzu. Bai. Esperientzia bat, ez da? Bai. Egon da guai, Egon da guai sortzea... Bueno, egon da guai batzuetan. Ez beti, ez? Dena bezala, bai. Itxasoa bezala, ez da? Itxasoa bezala, bai. Baina gainera, eman nahi izan diot balio horri, ez? Osea, sortze prozesu guztiari eta sortze prozesu desberdinei. Iruditzen zait, duzkagula bizitza momentuak zintzuetan, dauzkagun sortzen ditugun gauzak, edo gauden bidean, eta ez dakigu oso ondo nun amaituko dugun, baina esaten dugu, baina berdin da, nun amaituko duzun, ez? Baina, beti ez da erraza, naufragatzea hor, inseguritate horietan, ez? Baina, behin ja, lokatzeratik atera, eta haizea hartzen duzun hortan, baina denbora pixkat eta distantzia pixkat jarrita, izan naiz gai atzera begiratu, eta lokatz guzti horietatik, beste sortzaile pila batekin konspiratu ondoren, nik ikusten dut orain hori, eta gai naiz ikusteko edertasuna orbain guzti horietan. Eta iruditzen zait hori bai dela, hori... Zinezu esatia. Polita, ez da? Sentsazio ederrarekin sentitzen zara? Bai, superarro nago lan guztiaz, libretaz, argazkietaz, arteaz, hor juntatu garen kuadrilla zoragarriaz, berrogei largunek kolaboratu dugu diskoan. Lan batzuk ikusten dira, Bai, bataila batzuk. Baina badaude asko, bai. Eta batalla hauek pixkanaka gure ikusentzulei kontatzeko beste bi marineli esango diegu etortzeko, itxaso honetan denon artean gustora nabigatzeko, biba Jon Artano eta biba Marta Elvira! Ez duelatea nahi! Apa, bikote, gaixo, arratsaldeon, ongi etorri! Hola, Marta! Ongi etorri! Arratsaldeon! Zer moduz? Arratsaldeon! Ondo? Tximuz, oge? Ondo? Zue biei gustatzen zaizue itxasoan nabegatzea edo mareatu egiten zarete? Egunaren arabera. Oi, bai? Bai, batzutan zora betu inaiz eta beste batzutan oso ondo, ez dakit? Gorputzaren, ez dakit? Segunetan ora. Antillako bandan gustora joango gineateke. Ara. Bakizte denbora askoan itxasuan nabegatzen egon ostean bat mareatzen dela lurrean. Eta begira, aldaketarekin. Bai, ez da. Bien batera ohitu eta gero bestera berriz ere ohitu egin behar, ez da? Ongi, itxasoa da bide bakarra lanari buruz hitz egiteko zita bat irakurriko dugu, Herman Melvillen Adamobidiken egilearen esaldi bat. Jaikiarazi gizona hankak mugiarazi ditzala eta utxik egin gabe ur ertzera eramango zaitu. Zer du itxasoak horrelako magnetismo hori izateko, Inez? Bueno, nik uste dut itxasoa baita ere, eta gero nik jolastu dut lan hortan guzti horrekin, ez? Itxasoa, romantizatze hortan eta itxasoa erabiltze hortan, gauza asko irudikatzeko, ez? Irudikatzeko bidaia, irudikatzeko etxea, niretzat itxasoa etxea da, ez da ni hain kostako ez nahi zen, baina niretzat itxasoa etxea da, eta itxasoa bada ere
ieserako leku bat baita ere. Askatasuna ere, bai, ez? Bai. Natura, animaliak, askatasun. Bai, gero itxasoan niretzat bada baita ere, bueno, oso korputzera konektatzen nau, oso, ez dakit. Eta, Irina eta kuadrilla. Eta, hoiz eta gero itxasoak egia da bere literaturan ematen duela aukera, beste imaginario bat sortzeko, eta hor, beste genituen argazki hauek, eta itxasoak lan hontan gorpuzten du bidea, gorpuzten du bizitza, gorpuzten du heriotza, gorpuzten du aldaketa, dolua, hortarako ortopaditzagun guztiak, nola da, anarik esango luken bezala, itxaso ondoetako arrainik handienak eta ilunenak eta harriak, murruak, zuluak eta hoiet denak. Eta, bueno, txalupa bat edo beste, lagun asko. Eta ze soinu? Ze nahastu dituzu esango dugu, edo uztartu dituzu soinu tradizionalak eta elektronikoak? Ze soinu du disko libreta honek? Bai, eske hortik edaten dut nik, nik edaten dut soinu tradizionaletatik, ez dakit tradizionalak diren gehiago gustatzen zaidan hori hitz hori definitzeko interesatzen zaizkidan soinua, baina bai interesatzen zaizkit soinu organikoak, oso lurrari lotuak eta oso gorputzera lotuak eta oso ez dakit, bai, takit tradizioa den hitza, topatuko diot, igual hemen minutu batzuk etorriko zain. Eta bai, elektronikoa zalantzari gabe, makinatxoa gustatzen zizkit izugarri musika egiteko, nik ez ditut kanta konposatzen gitarra batekin eskuan, edo inkluso ukulele batekin eskuan, edo soinu batekin eskuan, konposatzen ditut ornadorea pizten eta sekuentziaroko proiektu berri irekitzen, eta hola sortzen dut, eta gustatzen zait baita ere dualidade hori. Eta gero, eske hori naiz, ni dualidadea naiz. Ba naiz, ez dakit, zuria marra beltzez, eta ba naiz baita ere beltza marra zuriz. Nasketa txoiek politxaria. Joder, ni hipnotizatuta nauka atzeko pantaileak. Eske argazkiak dira pasote. Bai. Zendo pasatu zen duten? Begiratu gitarrean, ez? Bai, bueno, hotza pasatu genuen. Neguan izan hartzen. Bai. Ai, ama! Eta etzen izan Kariben. Hori igual, edo? Etzan hori joni izan, lekitxoko karraspio da, baina bai, hori joko jendia hortiz egon, Iker gozategiranak dira argazkiak, izan zen super match, ingen duen ze, nire plana zan, egia esan ez neukan buruan beste planik, kontua zan, nik Iker ezagutu nuen, lehenengo ezagutu nuen bere lana, eta gero ezagutu nuen bera, kasualitatez beste nire lagun batetik gertu gelitzen zan, eta ez dakizu gertatzen zizuen, baina nik azken aldian bauko sensazioa irudi pila baten inputak dauzkadala, irudi asko, osea, eta irudiek azken aldian asko harritzen daute edo atentzioa ditzen didate, edo estimulatzen daute, azken aldian irudiek, baina unkitu ez asko. Begira. Bai. Gehiagi dialako agian? Ez dakit. Iristen zaizkigu egunero? Ez dakit. Ni oso unkibera naiz, osea, eta irudiegin azken aldean, eta Ikerren lanarekin gertatzen zait, badaukala zerbait Ikerren begirada kunkitzen dagoela zeharo. Eta iruditzen daukala kapazitate bat zoragarria begiratzeko zerbait oso gordina, oso gogorra, oso potentea, eta hori, zelan da, aseptiko jarri gabe, bere irudi potente hori hartzea, eta nire ikusten dut hau, eta ikusten naiz nire, ikusten ditut nire bideko momentu super gogorrak, eta gai naiz ikusteko hor guztian edertasuna. Eta, bai. Eta ez da pose bat. Ikusten da, ez da la pose bat. Gauza desberdinak egiten ari zean. Bueno, aktina bada. Aktina, baina izan nahi rollo. Ez da gauza. Benetakoa dela, ez da, ateratzen den hori, sentimentuan irudia. Aizu, Kuban... Bai, eta bueno, bukatuko bizitera, Laida Zapra izan da artea zuzendu duena, eta Laidak lortu zuen baita ere, guztia hontarako nire imaginario zoro guztia lurreratu, gauzak nola egikaritu, bilatzea nola egin xutina, ekipoa juntatzea, ze, bueno, horre ateratzeko negu ekipoa behar da, eta ekipoa gogoa gauza asko. Bai, produkzioa eta horre gauzak, eta Julene Gregorioren da estilismoa,
Eta, bueno, pues hori, oso guai, oso guai. Kuban izan zaretean jende gehiago ere ezagutu duzu, Besteak beste emakumeak ezagutu dituzu eta harremana izan duzu. Bai, bueno, besteak beste ez. Emakumeak. Emakume sortzaileak, ezta? Bai, niri interesatzen zitzaizkidan ziren sortzaile emakumezkoak. Eta zer ekarri diote horiek disko honi? Ba guztia, osea, dena. Proiektuak honek ez dauka zentzurik. Beraie gabe. Bai, hori da. Ia, aber zelan... Zertano gozatzen ari da. Joan ari da deskubritzen. Izketan ari zaren bitartan, ari da deskubritzen. Orain arte irakurrietzen duna. Ba, holako zerbait. Holako zerbait. Eta, ja, bai, eske daude hor esaliak gordeta hor. Kamisetak egingo ditut esali horiek. Bai, eta zer den bilen esaten? Kubako emakumeak. Kontua zan, nik nahi nuen, bueno, Kubara joateko gogo bat, esira espalditik, eta, baina, bueno, bizitzak beti zeuzkan niretzat plan urgenteagoak, eta askotan aspergarriagoak, hilabete Kubara bizitzera joatea baino. Eta iritsi izan momentu bat, nire, bueno, momentu, bai, itxasoko lokatze, zuluetan barrena igerian ibili ostian denbora askoan, eta ja, hasi nintzen nian buru bat aratzen, esan nula, bueno, pues, venga, montre merezidu. Guazen. Hau da momentua, ez da? Bai. Itxulapiko handi bat geneukan etxean, apurtu genuen. Bai, literal. Eta txerrilla. Ea iristen naizen. Txerria handi bat, eta esan genuen, bueno, ea iristen naizen ez, ea noraino iristen garen, ez? Edo, bueno, eta, bueno, ez da hitz egiten asko da, baina sorkuntza finantziazioa behar du. Eta idatzi nuen proiektu bat, dosier txukun bat, bai kulturak dosier txukuna behar ditu. Dosier gintza bada kulturgintzako disiplina bat, aparte, bai. Eta beka bat eman zidaten. Eta orduan, bueno, hor bazen baneukan horrela, bueno, venga. Bultzada bat egiteko bai. Bueno, guk Kuban ginen ja beka eman zidatela jakin genuenean. Orduan, Apostua lehendik egiten. Bekak bai, baina itxulapeko handiak ere bai. Bestela bilak behar dira. Bueno, eta ebarkatu Maialen. Ez, izketan ari gara, baina nahiko nuke tartetxo bat hartu gozatzeko musika. Eta jendeak entzun dezan baita ere zertaz ari garen. Abesti ederrak sortu dira, hauxe da, Udaberrixan Habana. Udaberrixan Habana, Udaberrixan Habana, bizitauko zainetara, hangoan raiburotziet, kantatuko platxu bana, kantatuko platxu bana, banoier soinuta bana, Udaberrixan Habana, Hazen asketa, Udaberrixa, Habana, doinu hori... Hau izan zen, beka hortarako lagin musikal bat aurkeztu behar duen, eta kantu aurkeztu duen. Dosier gintzan ere pentsatu behar duzu nola izan pixkatxo bat sortzailean nola egin dosierra erakargarri, nola egin desberdin. Eta nik idatzen dituen 3 kopla hauek. Eta 3 kopla hauetan nire asmoa laburtzen duen. Hau da, disko osoaren trailerra bezala. Kantu bat eta bakarra entzun behar bali maduzu proiektu guztientatik entzun zazu hau. Gero, bueno, kantua ere da... Bueno, bai, baina... Bai, bueno, baita ere, benpleiari eman da. Baina, bueno, gero kantu hondinetzat kantu bereziara, lorearekin batera egiten dut, ze diskoko kantu bakoitzak badauka protagonista bat ni ez naizena. Eta hori izan da baita ere ariketa, ez? Zer konpartitu dezaket beste sortzaile batekin, biok irabazten atera gaitezen hemen, ez? Eta batzutan, zein da nire lekua hemen, zer da nik esateko daukadana, eta nun isilu behar naiz. Ez dakit, adibidez... Hori gaitasun handia da, Inez? Ariketa potentea da, Ze ez da nun isilu, ez? Nun ez esan, ez? Bai, ez da erraza. Ez da erraza gainera, bueno, askotan sortzen gabiltzanean, eta da, bueno, gure gaur egoten da mendik palde atara nahian, eta esan behar zaio, venga, lasai. Zer ezer gertatzen. Eta diskoa entzuten ari zarela, eraldaketa bat somatu duzu zugan, adibidez, amatasunari buruz?
Ez dizut oso ondo ulertzen galdera. Disko entzuten duzunean, zuk aurretik izango zenituen, ez da? Ideia batzuk esan duzu horre, itxaspean ibilizarela, igerian bestea. Eraldaketa hori somatu duzu, eta eraldaketa horren parte izan daiteke amatasuna, adibidez? Bai, amatasuna izan da nire azken urteetako bidearen parte, orduan ezinbestean eragindu nigan. Nik ez nuen amatasunari buruzko disko bat egin nahi, hori superargi neukan. Lehengo zerditu nintzenean, pasan nituen lau hile esan azar, hau kontatu behar da, idatzi behar da, esaten nio, gaten da izu alberdi haitu niola, esan niola, uxu egin behar dugu teatro bat honi buruz, porque eske kontatu behar da. Eta momentu hartan, uxuak esan zidan, bueno, hartu arnazta, bai, gero pasau iten da. Eta esaten nien, ze pasau, ezin da pasau, eta orain, niri uxuekin askotan gertatzen zait, esaten didala gauzak, eta handik 7 urtera gero esaten dut, ostia, hori izan. Garaian garaikua, ez da, amatasunarekin. Hau pixkatola izan zen, eta orain, ja amatasunaren plano desberdinak zeharkatu ostean, eta orain beste plano batzuetan nagoela, nahi nuen niri buruz, nire bidaiari buruz kontatu, eta gauza unibersalei buruz kontatu. Eta horien artean badago amatasuna. Hori zen nik hartu nahi nuen narratiba. Ez, iruditzen zait hori dela desberdintasuna. Ez nuen maternitate ez hitz egin nahi nuen bidai ez hitz egin, baina bidai horien artean eriotza bada bidaia, bizitza ere bai, maternitatea ere bai, abortu baten argazkia badagor, eta abortuak, noski, hori da argazki bada, nire erraiak izaki txiki bat barruan zegoenean, bizirik ez dagoen ume baten argazki bat, nire erraien barruan, ja hori agertzea plazan iruditzen zait, ja horrek badaukala, ja normalean lekurik ematen etzaion zerbaiti leku egitea, eta hori dena, baina nik hor kontatzen dudana da, nire dolua, nire aldaketa, nire ezin egona batzutan sortzen dabilenean eta konturatzen da izenean sortzen dagoen hori ez dela espero nuen hori. Ze pasatzen den bezala aurdun gauden guztiotan, aurdunaldi guztien amaieran ez dagoela aur bizirik dagoen aur osasuntsu eta politeta eder eta lodikote bat, batzuetan gertatzen da, zabiltzala 2 urte lanean sorkuntza lan batekin jota fuego eta bukaeran ez dela ateratzen. Ez dela ateratzen. Zuk espero duzun hori, eta inkluso ez dela ateratzen. Eta larrikatu nahi nuena hori zan. Eta bekara aurkeztu nuena hori bera izan zen. Ez nuena aurkeztu, joango naiz Kubara diska bat grabatzera. Edo grabatuko ditut kantu hauek. Zan, joango naiz Kubara beste sortzaile batzuekin, elkarrekin sortzeko espazioak eragiten, edo sortzen saiatzera, eta ekarriko dut materiala. Nik ekarri nuen material pila bat, eta momentu batean esaten dauen, baina zer da mundu ingo dugu honek, ez dakute zebez. Osea, ez? Neuzkan jende guztiak esaten zian, atara argazkiak, atara bideoak, atara... Zer presioa. Atara argazkiak, egin kantua, gelitu batekin, gelitu bestearekin, ama etorri hona, ez alderritxoin. Onginen hilebet, Inez, azken filan, plan batzuk egiten direlako, eta gero agian, eta askotan dena aldatzen delako, eta hori ere entzun egingo dugu. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Sarea, udaberrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak, ilak jezeta, ama mazarrak bisai. Ze kantu polita den bai, oso polita, eta politak izango dira Inez Osinagaren bizitzako geltokiak. Ez dugu zalantzarik egiten, eta Jon Artanok aurkeztuko dizkigu argazki forman geltoki horiek. Ze ondo! Oain izketal dituen, berdeu? Venga, da. Horrek eta bilok. Hiru geltoki, Inez Osina aukeratuta, eta Antiletan ibili gara joan etorrian, baina oraingoa hemengo itsasegien dago, gure itsasegien.
Zumaia eta Getaria artean zehatz esan da. Hor baditu berrebuelta batzuk, bideak, Orroaga eta Planeixa eta horre. Horredanak. Zehatik eta porke, aukera dituzu horiek? Jo, behitu, pasatu dut azken, bueno, ez da esango azken, pasatu ditut urte asko, errepide hori egiten joan detorrian ie egunero. Luisi moztu ez dutenean. Hori da, bezala miatik gora, edo zaztigan buelta, edo, bai, bueno. Hori dauko karretera horrek, ez da lain idilikoa beti, eta horre gauza guztiak, baina, bai, eta Getarian egiten dauen lan, hango musikaskolan, eta, gogoratzen ditut, azken urteetan gertatu zaizkidan gauzak, bide horretan gauza hoiei buruz pentsatzen bezala. Txofertzen ari zabe. Txofertzen, kotxian, eta goratzen naiz gainera, maternidadei buruz hitz egiten da, lehenengoz ama izan eta lanera bueltatu nintzenean, niretzat bide hori hartzia esan sekulako askatasun bide bat, eta... Zurekin konektatzeko momentua, berriro. Bai, eta edo musika entzuteko, edo joan musika entzuten, bueltan isilik, bueltan ez nagoen inoiz musika jartzen, dortzen nintzen, edo, bueno, edo audioak bialtzen lagunei hola 17 minutuko audio intrusibo hiek, bakarrik ondo maite zaituenak, aguantatzen dituenak hoiek eta aguantatzen zaituena zu. Eta bai, niretzat oso herri berezia da Getaria, han bizi nintzen denbora gutxiz, baina momentu batean, duela urte asko izen zen, baina duela momentu bat ez nekizela oso ondo nire aiziak nundi jotzen sostan, eta ez da nun egon nahi nagoen eta horre gauza guztiak, eta jo nintzen, nire esi nagoen eta Getaira jo nintzen. Eta super ondo... Naufragia direzi Getaira, ondo izan. Super ondo. Bai, Getaian jente arrazioak, Bai, ez? Eta, bai, oso ondo zaindu izan dute beti Getarian. Nik daukot horrela bihotzean txokotxo bat. Eta, bueno, nire lan tokia izan da baita ere, orduan, bueno, hango herri gintzakin dukidot hartu eman handixa. Bueno, hango familia asko, ume asko, udaletxeko ate batzuk, eta, bueno... Zure arrazoi intimoak esplikatu dizkiguzu, baina paraje hori saltzeko ez da ere asko zea behar, berez da... Ederra da, berez da, bai. Bigarna Antilletako txoko bada, Santa Clarakoa, eta han saltza derrigor egon behar du, nik ez dut ezagutzen, baina, ojo, kontu mai, leku honek izena du El Mejunje. Oi, guau! Bai, hala da. Da, superleku berezi bat. Nik kubera joan aurretik, banekien, Santa Clara bat zela leku bat, abanatik pixkat urrutik gelitzen zitzaigun, baina, bueno, trobarekin zer ikusia zeukan leku bat, eta, bueno, agian joango gara, eta joan aurretik kubara, nire lagun batek, Getaria aldetik, bai, desente biltzen da lagun batek esan zidan. Bere kuban egon ziren hile batzuk lehenago, eta esan zidan, gukin genuen bidai bat, Mejunjera ostegun batean, eta bakarrik gau horregaitik berriz ingo nuke hile osoa. Eta zan, joder, zer gertatuko zan ba. Baina Santa Claran bertan dago? Santa Claran bertan dago, bai. Mejunjera, a ber, da, ez dakit nola esan, bai, da zentro kultural bat, publikoa da, eta Troguntibitzizek gestionatzen du hango ostegunetako peña, ostegunetako kontzertuak dana dalakoa. Hangoa da Jaime Orozko da, bueno, gero bidai hontan izan da pieza bat oso klabea, gero lagun hona bihurtu da, eta Jaime gonbidatu ninduen, nik joan nintzen ara, eta Jaimek egin zidan olako, zelan da, anfitrioi lana, osea, gauza bada mejungen jotzea, la vasca Inés Osinaga va a tocar en el mejunje, edo, la vasca Inés Osinaga va a tocar en el mejunje y la va a acompañar Jaime Orozko. Orduan, bueno, Jaime da momentu hontan troba berria, eske ja troba berria ere zarra gelditu da, osea, beraiek esaten dute, la troba berria eta gero la novísima troba. Eta bueno, hor badago kolektibo bat Troguntibitis juntatzen direla bai, trobadore desberdinak elkarrekin sare egiten dute, elkarri maten diote, bueno, pues, bai, kolektibo formartuta dauka, eta daleku bat oso guai. Egia esan, hilebete osoan eran genuen mojitori gozoena bertan eran genuen. Apuntatuko. Joan berko gara. Bai, hori bai mejungea.
Eta gero, gero atera ginen pixkat Habanatik, egon ginen bizitzen etxe batean, zinetan beste bi ume bizi ziren, orduan, gure etxekoek ere bakoitzak hartu zuen bere lekua, zituen lagunak eta parranda, bakoitza beretik, eta bizpairu, 3 egun egon ginen bertan. Baina arrasto hau zizizuten. Bai, egon zan oso guai. Egon zan oso guai. Ahor, mejungerentza titularra. Egon zan oso guai. Eta hirugarrena, beste taberna zulo bada. Hau ere ez dut ezagutzen, Habe, ja ez da dizulue, argixe dau, baina argixe dau. Abia edo, zer da, zulo baino gehiago, arrasateko irati? Topalekua. Topalekua. Bertan jartzen du, topalekua. Topalekua da. Taberna ere bada. Eta, guretzat izan da, niretzat izan da, leku bat berriz, nire sarea bilatzeko, nire lagunak bilatzeko, iruditzen zaidala zerbait, ez dakit, igual 20 urtekin lagunak egitea erreza izango da, baina 40 urtekin lagunak egitea ez da erreza. Eta gizu egerra izan, komplikatzen da asuntoia pixkat. Lagunak, inotzuet. Eta, iruditzen jat baita ere, Euskal Herrian kuadrilismoarekin daukagun indospedan dokorrela. Haze gaia, Egun ematen ditzein barko dugu. Hori ere bada. Konti bat egingo dugu. Kuadrilei buruz, oso interesgarria. Euskal Herrian badirudi deno daukagula gure sareaz, deno daukagu gure kuadria, eta deno daukagu gure babesten eta hartzen gaituen espazioa, baina, kuadriak denbora aldatzen doan enean, kuadrietan ere jendea aldatzen gara, kuadria bera aldatzen da, eta kuadrilla instituzio bezala, bada pixkat aldatzeko zaila dena. Pertsonak eta harremanak aldatzen. Balkanizatu egiten dira, lehengo astean hemen esan genduen bezala. Balkanizatu? Bai, balkanizatu egiten dira. Hori Danele Sarriu Gartek patentatu zuen. Danelek esan bazuen nia doz. Gero iratiko pelikula egin zen. Itxen pixkat. Eta iratin, bada leku bat, nun, batzen diren gazteak, batzen garen gazteak izan ginen eta ja gazteak ez garen, baina guk ere kalea taberna. Ni ez naiz gaztea, Sentitzen geha. Ni ez naiz gaztea sentitzen. Ja ez? Ez, baina ez du sentitu nahi, Nik daude, gazte eta gero nobizima, bai. Hori beste batzuk. Ez, ni ez naiz gaztaroarekin identifikatzen, ni heldua naiz. Eta dauzkat, pertsona heldu batek dauzkan zailtasunak eta privilegioak. Nik orain, senyora bat naiz, orain hitz egin iten dut eta kasu iten didate, entzun iten didate eta intzat hartzen dute, nik esateko daukadan orain. Buelta eman dioz horri ere bai. Inez. Astean nintzenean inork etzien autoridadea ematen. Inez, hori da gazte izateak daukan ajetaiko bat barkatuen. Jarraituko dugu pixkanaka oso gauza interesgarria ez hitz egiten Jon Artano. Oso polita, eskerrik asko, gaur ere. Eta orain sorpresa bat daukagu, ez da? Bai, kuadrilei buruz hitz egin dugu, lagunei buruz hitz egin dugu, eta bat agurtuko dugu. Miren Amuriza, arratsaldeon. Nene. Arratsaldeon. Miren, kuadrilakoak etzarete, lagunak bazarete, lankideak ere bai, nola bai? Ze azken finean, bien artean lana egin duzu, esate baterako, dena aldatzen da abestiaren hitzak zuk idatzi dituzu. Nola sortu zen elkarlan hori? Bai, Inesek hainbat bider kontatu du historio hau, eta, polita da izan be. Eta hau sortu zen, Inesek eren esan du ez, batzutan proiektu bat abiatzen duzula, eta amaierarako, asmo edo idea batzuekin, eta ez direla idea horiek gauzatzen, eta beste batzuetan guztiz kontrakoa gertatzen da. Kantu honekin gertatu zen adibidez ez, nik berriarako orduan, zutabea idazten nuen egunero, eta itzuli egin nuen abesti honen letra, egia esan da, egun hartan zerridatzi enekielako, eta iritsi zen, Inesen eskuartera, momentu berezian, berarentzako, eta halako baten handik, egun batzutara, jaso nuen audio bat, entzutezan Ines, ukelele batekin, letra hura kantatzen, inguruan zebilen umea ere, koruak egiten, eta hortik aurrerako bidea, pentsatzen dut Inesek kontatuko dizuela, ni baino beto. Eta zergatik da, hain berezia kantu hau zuretzat, Ines? Miren, kaixo, maitxia.
Bai, berezia da, niri kantu honek bizitza salbatu zoztan behin, hori da, uste aurrekoan egon nintzen ean, horri buruz hitz egin genuela, ez? Niri kantu honek momentu batean, mirenen hitz hauek irakurritan, ni sentitu nintzen momentu hortan ezain bakarrik, eta ezain zoratuta. Ze irakurri nauen irakurri dituen hitzak eta esan nauen, joder, hau da niri orain gertatzen zaidan, eta nik enekin za gertatzen zaidan, baina nien dengoen ondo. Eta momentu hortan, mirenen hitzak irakurtzeak, egin zidan niri resonatu, eta gero hemen dago beste gauza bat, eta hemen orduan Loreak Irreri buruz hitz egiten genuen, baina, bueno, kantu hori hor zegoen, osea, letra horiek bazeuden, Mercedes Sousa gazteleraz kantatzen zituen letra horiek, baina nik ez nituen nahi nire bizi, mireni bere begiradatik, bere ahotik, bere ahotsetik, eta gure mundura ekarri zituen erarte letra horiek, ez? Eta hemen itzulpenari Danelek igual honen inguruan ere baduka zer esana. Eta gero, oso berezia niretzat kantu hau, ze gogoratzen naiz lehenbizikoz, miren, akorretan zaharzelan, behin bialnotzun audio bat, igual luzi izango zen, miren bada, 6 minutuko audio horrek jaso izan dituen bat, eta erantzuten dut, ez da urgentea, gure nadien entzun. Eta miren, Sastarainera bidien oiez, egon bidatu naute bertxozale elkartekoek bertxo udalekutara, eta izan zen lehenbiziko aldia plazan kantatuko nuela abesti hau. Edo zer gauza, izan zen lehenengo zer ditut handik 3 hiletara gonbidea, ordan esaten dagoela, nola noi hoi, ez dakit izan, baina nahi dut etxetik urten pixkat, baina ez du nahi, bueno, hor. Eta eta daramatu kelelea, eta igual, ez dakinik, baina igual kantua, baimen eskatzen bezala, eta erantzun zoztan, ez zait leku oberik okurritzen estreinorako. Ederra. Eta horreman zoztan birene, bere bendizilu ba. Eta gero gisa da, kantau izan duten, oin grabatuta da, eta konpartiru gendun, erabaki gendun konpartitzia, baina ordura arte, kantatu izan duten momentuetan, kantu honek magia egiten da, gertatzen die gauza oso berezia kantu honekin. Eta, miren, zuk horrelako historioak entzuten dituzunean, esaten duenean magia egiten duela, edo esaten duenean bere bizitza salbatu zuela, zuk zer sentitzen duzu? Zirrara handia, ez? Parte batetik, berari lagundu ziola jakiteagatik eta badakidalako ala izan zela. Eta bestetik, neuri be, magia horren oihartzunak iritsi izan zaizkit, Inesek kontatu Sastarainekoa, eta akordatzen naiz, bere bueltako mezua jaso baino lehen, ja han entzuten egon ziren bertso eskoletako ikasle batzuek, bidali zidatela ja, Inesen bideoa esanaz, ze polita izan da, kantu hau, eta beste hainbat lekutatik ere bai, ez? Orduan nik uste dut magia ez duela kantuak egiten bera bakarrik berez, baizik eta magia egiten duela kantuak Inesen altzoan eta Inesen estarrian eta horre dardarazten duen guztiarekin. Miren, itxasoa da bide bakarra lan berria gozatzeko entzuteko aukerarik izan duzu? Bai, horixe hemen darabilte kotxean bueltaka eta egin dizkiot neukere koru batzuk bakarrik, baina egin dizkiot. Lehendik ere bazuen magia, baina zuk pixkatxo bat gehiago gaitu diozu, ezta? Hori da. Miren Amuriza, mila esker benetan sorpresa hau ematen laguntzearren, eta ongerik asko, Miren. Ezarkada bat. Eskerrik asko. Agur. Bueno, eta artistak ezagutzen ari gara pixkanaka, banaka, eta martistak. Artista gehiago. Artista super handiak, moloiak. Amatasuna aipatu duzu, baina ez duzu aipatu zer mus moldatzeren txikitxoekin? Ondo? Ondo, ez, gustora. Ondo, bai, asko gustatzen zaite txikien mundua, bai, asko gustatzen zaite. Eta, ze uste duzu, berai gustatzen zaie zure kanta, zure musika, zure arima? Gustatuko zaie txikitxoei? Bueno, igual batzuri bai, bestatzuri ez, edo kantan bat bai, beste bai. Misterio baterari naiz, baina Santo Tomas Lizoan ibili gara Donostian, eta hauxe kontatu digute, martistak. Grabatzen dago, Patxi. Patxi grabatzen dago, esaten, nu? Kaixo, lagunok, bizi lagunok,
Ituna eta mono. Ize da, super zaude? Bai. Iten baldin badetola. Danak agurtu ditugu? Behiak! Behiak. Txerriak. Txerriak. Zintzu dira zuen izenak. Martin. Martin. Osea, miren. Txiri? Altxaseri. Berot dago de. Nora juna dizu, eskiatzera. Nora? Bai. Nire. Pistina. Aio, miren. Ez. Ondo pasa. Oraindik hemen dago. Betaur... Zein da gure gaurko gaia? Inés Osinaga. Inés Osinaga. O si gana o si pierde? Ez. Inés Osinaga. Inés Osinaga. Hau da Patxi, atzean dagona. Bai. Ez. Baina hemen barruan dago Inés Osinaga. Ez. Zagaitik nola sortuko da? Magia indegu? Ez. Ez. Zer jendeak ez dukate magia. Nola ez ez? Eta magok segiten dute ba? Zertik jaiotzirarako magiarekin. Eta zu? Ez da. Baina esan dugu magiarekin jaiotzen egeala, Ez. Jarri magoak. Zein da bere lana? Zugaldatu. Zukaldatu. Zendula trikitixa superondo. Inés Osinaga kantatzen dula eta dantzatzen dula. Baina ondo edo... Ondo. Superondo. Eta zekin, Maria? Guapa dela. Eta ama alda? Una dazka? Bai, ez. Uste ez. Bai, ez. Zagatik da neska. Baina mutiago behar da ume aukitzeko, ere? Baina zuk esan duzu, Inesek ez daukal umerik? Ez. Zagatik ez? Bezakala mutierik ez. Argazki batzu dauzkat. Zein da Inés Osinaga? Hau. Osa, hau? Hau? Nik ez du bota. Bai, hori bai. Bueno, orain badakizu egin behar dugun? Inés Osinagaren kanta bat abestu. Pintxo, pintxo. Harria bekera. Ale batetik bestera. Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez erritu aldatzen. Zer polita! Mai gainean goxo, baina gehiago daukagu. Galdera batzuk egin behar dizkizugu. Bat zen, baina komplikatu egin zen, eta gehiago dauzkagu zuretzak. Adi. Zen da... Baina ez dugu abestu behar, galdera egin behar diogu, Inesi, zein da? Non jaio zen. Non jaio zen. Eta nola jaio zen? Zorian ere galtzira. Venga, bat bita iru, kaldera. Ze jantziarekin jaio zinean? Urrengoa. Nun jaio zinean? Eta azkena? Pozi jaio zinean. Ale, erantzune, muxu. Muxu bat ez? Muxu! Bai, ez dira, errezak, Nun jaio zinen, bueno... Eta zeharroparekin? Zeharroparekin eta pozik jaio zinen. Ia, badakizu zer, zaretela super jakintxuak. Ze nik benetan uste dut mundua aldatu nahi balin badugu, aldatu behar dugula jaiotzeko daukagun modua. Eta zibur nago, ni nola jaio nintzen, nun jaio nintzen, nola jantzita jaio nintzen. Nundik, esan du nundik, ez? Denetikan, nola, zergatikan, pozik, triste. Ni jaio nintzen Arrasaten, Arrasateko ospitalean, 1982ko apirilean. Apirilak 9. Jaio nintzen biluzik, baina segituan jantzi zidaten zerbait, gorrito bat eta horrelako erropak, segituan eraman dituten dutxatzera eta garbitzera, eta gero jarri ninduten horrelako xaski horrelako batetan, nire ama
Nikolan uste dela, zuk zerbait balin baukazu esateko, ez aiguzu, ez? Deitu bezala. Norbaitek esan balin badu egun horri buruz, bera edo nigara. Ea pozik nengoen ala ez. Zi uste duzu? Bai. Nik uste dut ukiko nuela gogoan nire amaren ondoan egoteko. Eta ez, gela batean, saskian aparte, nik uste dut. Baina... Eta bularra hartzeko eta gogo izan. Eta nik nahiko nuela titi hartu, bueno, nik titi hartu nuen, amak titi eman ziran, baina nik uste dut nahiko nuela egon pegatuta nire amarekin, bere gainean lotan eta hori da. Eta biluzi jaio nintzela, bai, ez da? Eta jaio nintzen nire amaren alutik. Bai. Inez, eskerrik asko benetan. Ba, eskerrik asko, bai. Zure lan berria aurkeztera etortzearen ere bai, itxasoa bide bakarra. Eta sorte hon, hemendik aurrera ere, zure bidaia eta bide guztietan eta helmugetan ere bai. Eskerrik asko. Mila eskerrik. Eskerrik asko ondo izan. Jonan Barota, Marta! Placer bat izan. Iba zuek, eskerrik asko. Oso politia gaurkoa ere. Eta, bueno, Aritz... Pozik jaio zinen. Nik uste dut bai, Nik uste dut pozik jaio zinen. Nik uste dut pozik jaio nintzela eta pozik bizina izela. Eta oso pozik iruditu zaizegoela Aritz Gamboa lehen elurretan, ea orain nola dagoen, Aritz Gamboa, arratsaldeon, zuk pozik zaude elurrarekin? Arratsaldeon, Xavier, Maialen eta ikustentzule guzti-guztioi, oso pozik nago elurrakin, pozik jaio nintzen, eta pozik noa bizitzatik, beti goraberak badakizu badaudela, baino gaur behintzat elurragatik pozik. Eta orain botatzen ari du, oraindik latz. Bai, eta zuritzen ari du, lehen ikusi dugu bai ez, baina ari da kapa pixka ballo ditzen? Bai, jarri du. Egia esan, horrela segitzen balin badu behintzat, zentimetro batzuk pilatuko zaizkigu hemen. Justo zuekin egon naizenean hasi du pixkat fuerte, handik aurrera fuerteago eta ja ez da gelditu. Eta orduan badakizu, hemen egiten duen hotzarekin eta mara ari duela etengabe, zentimetro batzuk pilatuko dira gaur. Zu bidalitako irudiak ikusten ari gara, Aritz, Arruazuko teilatuak xurituta, zuen inguruko zelaiak ere xurituta, bihar goizean nola egongote dira, ezta? Horri ikusten dituzuen irudiak ez dira bereziki elur gehien egin duen momentukoak, eta horiek eguerdi aldean hartu ditut, gero aterune bat egonda, eta orain desentez gehiago pilatzen ari du, eta biharko ez dakit zer eukiko dugun, baino gauean oraindikan botatzekotan omen dago, hori esaten dute iragarpenek, eta botatzen segitzen balin badu behintzat, hemen inguruan gauza, latz jarriko da bereziki ibilbidetan aritzeko. Aritz, goazen orain gaurko bideora, mineralei buruz edo gatzarrei buruz hitz egin behar diguzu? Gure ardiek ura behar dute, jana behar dute, baino mineralak ere behar dituzte, eta vitaminak, horiek ere eskaini egin behar dizkiegu, eta hori da gaurko bideoaren edukia. Ikusi zazue. Ardien elikadura beharraz ari garenean, normalean, behar energetikoetaz ari garela uste dugu. Alegia proteinak edo karbohidratoak bezalako elementuetaz ari garela. Baino, badaude elementu batzuk, horiek aina importante edo garrantzitsuak direnak. Mineralak eta vitaminak. Mineraletaz ari garenean, potasioa, magnesioa, fosforoa, zinka, kaltzioa, horrelako elementuetaz ari gara. Eta hauek gure ardien egituran ezinbesteko funtzioa dute. Adibidez, zurduraren gogortasuna edo malgutasuna, giharren funtzioetarako beharrezkoak dira ere, ardiek normalean, kanpoan daudenean, elementu hauek eskuratzen dituzte, belarraren bidez eta bereziki uraren bidez. Eta noski, inguruan dauden malkor, arkaitz eta harriak miazkatuz eskuratzen dituzte. Adibidez, Euskal Herrian, Piriniotan oso ohikoa izaten da, goiko larreetan, mendi gailurretako larreetan, bertan topatzen duten ura mineralizazio gutxikoa dela. Bertan, elurraren urtzearen ondoriozko ura egoten da, edo glaziarra den ura egoten da, eta hauek ez dute beharraina mineralik eskaintzen. Horregatik oso ohikoa da, Pirinioetako artzaintza eta beltzaintzan,
hartzaiek, abeltzainek, gatzarriak mendian jartzea. Beste kasu batzuetan, animaliak estrabiratu edo ikuiluratu egin behar ditugunean, ikuiluan eskaintzen diegun belarrak ez die beharraina mineral edo vitamina eskaintzen. Horregatik, eta adibidez, erditze garaiak bereziki garrantzitsuak dira, guk gatzarriak jartzen ditugu, hauen beharrak asetu ahal izateko. Mineral hauen funtzioa oso garrantzitsua da ekoizpen garaietan. Gazta egiteko garaian edo hobeki esan da esnea jaisteko garaian. Kaltzio aporte ona baldin badauka ardiak bere organismoan, sortuko duen esneak butirikoei aurre egiten hobeak izango dira. Horrela, mineralen funtzioa ulertuta, uler dezakegu momentu zehatz batzuetan eta gure elikagaiek eskaintza hori bermatzen ez dutenetan, gatzarriak erabili behar izatea. Eta ez pentsatu gatzarri eta ari garenean, gatzaz soilik ari garenean. Korrektore mineralak izaten dira, eta ahalik eta mineral ugarien eukitzen dituzte. Hankaminak oso lotuta egoten dira zink eskasiari. Beraz, animali hauek zink aporte egokia jasoko dutela ziurtatu beharko genuke, bereziki hankaminak emateko garaiak iristen direnean. Eduna zazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begiradan. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala. Behar mineral hauek detektatzeko analitikak egitea komeniko litzateke. Bai, gure ur emarian eta baita gure bazkan. Mineralek gure ekoizpenean eragin zuzena dute. Eta bereziki gure ardien ongizatean. Elikadurak bezainbesteko garrantzia dauka eta hartzaintza eta abeltzaintza egokiago bat eskuratuko dugu, honi erreparatzen badiogu. Ariz, mineralak, gatzarriak eta gustatzen zaie, ezta? Hori ematen du behintzat, zintzilik ondoan balima daukate, denak taldean joaten dira, Ba bai, itxuan eta ikusi zazu ez, momentuko kontua da. Aber ikusten duzuen. Baina hemen babaukagu ardi bat, eta oaintxe bertan hor zegoen muturkeatzen, ez dakit hor ikusten duzuen puskatxo bat nola dagoen. Bai. Ikusten dugu. Ba horri miazkatzen ari zitzaion oraintxe bertan, eta ara, ze gustora dagoen. Ba bai, mineralak asko gustatzen zaizkie, behar dituztelako eta esan beharra dago ez delako erresa naturan berez hauek modu ugarian topatzea. Horregatik oso gogoko dituzte eta topatzen dituztenean berehala jotzen dute hauek miazkatzera. Adibidez, gaur elurretarako edo izotzerako gatza nola botatzen den lurrean errepideak ez daitezen izoztu, ba gatzoiek hor gelditzen dira errepideetan eta gero gure mendietan dauden haziendak aberek askotan joera daukate, ba hor gatz horiek miazkatzen ibiltzen. Ariz Gamboa, eskerrik asko, ea bihar ze kontatzen diguzun elurrari buruz gaur kontu zibili behintzat. Bihar hemen izango gara, Maitane Ormazabal izan vitamina, eritasun neuromuskularrak. Eta ondoren Ana Goitiarekin kafe hartuko dugu. Agus Barandiaran, eta Kale Giratrikiarekin. Eta gure gonbidatuak Josu Okinena eta Iker Murillo Egalak proiektuari buruz, Egalak ikuskizunari buruz hitz egitera etorriko dira, pianoiolea, dantzaria, ikusiko duzue, ze gauza ederra orain gaur egun kontu zibili. Biba gu! Eta biba zuek!